asmoaz. Ikusten ari zarete, giroa aparta dela, pixkanaka azken minutu hauetan jendean dana pilatzen ari da portuko iskin guztietara zabaltzen ari da, Donostia hiria ere ari da gusten eta pixkanaka uste dut ona gerturatzen ari direla jai handi hau bertatik bertara ikusteko. Zeinek esango zuen, 2003 urtean abiatu zuten Donostiako piratek egitasmo hau, eta hementxe jarraitzen dugu, tinko. Arratsaldeko 5 emango dio hasiera, aurtengoak, hortxe irudietan ikusten ari zarete, gazte jendea, eta ezen gazteak ere, ari direla gerturatzen. Gero hitz egingo dugu horri buruz, adinari buruz, eta parte hartzaileei buruz, hemen irekin izango ditudan gonbidatuei ere galdetu nahi diedalako, ea badagoen mugarik, adin kontuetan, behintzat. 25 gradu ditugu oraintxe Donostian, zerua laino, baina giro aparta. Nik uste dut gaur uretara sartzeko aitzakiarik ez dugula hemen Donostian. Arratsaldeko 6:30 arte izango gara hementxe, zuzenean zuekin, eta jarraitu dezakezue guzti hau, ETV baten eta baita ETV on plataformaren bitartez ere. Drone irudiak ere ikusten ari gara, airetik ere ikusiko dugulako, bai portua, baita Kontxako badia zeharkatzen duten unea ere, helmugaratze horretan ere izan nahi dugulako, lehenengo pirata eta korsario horiek ezagutzeko. Pasa dizkiguten datuen arabera, oraindik ez dira erabat zehatzak, baina parte hartze izugarria izaten ari da urtengo abordatzea ere, 1000-1500 parte hartzaile inguru bilduko omen dira, bildu ez, uretara sartuko omen dira, 1000-1500 pirata artean 200 baltsatik gora ditugu hemen portuan prest, eta beste ehundaka ikusle. Izan ere Donostiarrentzat ikur handietako bat bilakatu da. Hortxe ikusten ari gara Jack Sparrow ere etorri zaigula, izan ere sekulako jai giroa dago hemen, flamenka inguruan ibili gara aurreko orduetan, eta pixka bat denetik ikusteko aukera dago, hortxe ikusten ari zarete, baltsak, ontziak, aurrez eginak, nahiz eta hori buruz ere hitz egingo dugu, baina badirudi gero eta gehiago direla, etxetik eginda ekartzen dutenak ere, eta gu hemen portuaren alde batean gaude, jendez inguratuta, eta hemen parez pare akuariuma dugu, eta portuko aldapa, hortik abiatuko dira guztiak, eta hortxe ikusten ari naiz gainera prest dagoela gure lankidea. Gorka Granado, arratsaldeon, zegiro, bestaldean. Arratsaldeon, Xabin, eta ikusentzule guztiei. Izugarrizko plazerra gaurkoan Donostiako portunetatik agurtzea. Izan gene gaur arratsalde honetan hemendik minutu eskasetara emango da Donostiako abordatzea. 1000 lagun baino gehiago egon dira parte hartzen Donostiako abordotze hau aurrera eramateko. 200 baltsatik gehiago ikusiko ditugu gaurkoan, eta ikuste duzue, giroa ezin hobea da, jendez betetzen gara hasi da Donostiako portu hau, eta hemendik minutu gutxi batzutara ikusiko ditugu nola baltsa guzti horiek portutik Kontxarainoko bidea egingo duten. Hemen izango gara dena zuzenean zuekin bizitzeko. Ikuratuta egongo zarela, kontu zibili ez uretara sartu behar zaitugu eta helmugaratzean, uste dutzuk lehorretik egin beharko duzula korri pixka bat. Eta esan ari gara gaur egun handia dela hemen Donostian, baina gogoratu behar dugu, ja 3. eguna dela, aste nagusi hau larun batean abiatu zen. Txupinazoa izan zuten hemen piratek flamenkan, Eskila kapitainaren iritsierarekin batera, azken urteetan beti alboan matxi izaten du, beti elkarte edo norbanako bat omentzen dutelako piratek, eta aurtengoan bagera euskara elkartea izan da txupinazo horretan laguntzeko ardura izan duena, aurten 35. urteurrena ospatzen ari den elkartea, euskararen alde hemen Donostian eta inguruetan lan asko egin duena urte guzti hauetan, eta merezitako omenaldia jasotzen ari dena, aste nagusi honetan. Denak ez ziren kabitzen noski txupinazoan, holtza gainean, eta ordezkari bat bidali zuten, eta hementxe dut,
nire alboan, Amets Ibero, bagera Euskara Elkarteko kidea, arratsaldeon eta eskerrik asko, gerturatzagatik. Arratsaldeon eta mi eskertuei aukeragatik. Eguzkitako betaurrekoa jantzita, Amets, horrek esan nahi du ja aje pixkat ere badugula? Ez, atzo txintxo nintzen, banekela gaur egun potentea izango zela eta hori gaurko eguna disfrutatu nahi nuen. Atzo kaitikan pasadatxo bat eta etxera. Badazpada. Hala ere zure lanak hasieran. Hasieratik egontzara lanean, txupinazoa ere zuri jaurtitza tokatu zitzaizulako. Donostiar batentzat esan nahi du, horrek. Jo, guretzako ilusio handia, pertsonalki eta lantalde bezala, elkarte bezala. Esan zigutenean matxi izendatu gintuztela, guretzako hori handia izan zen, azkenan gure lana balioan jartzen dulako. Eta bueno, bat egiten degulako piraten balio sozial guztiekin, donostiarrak eralako eta iruditzen zitzaigolako guretzako omentza izugarrizkoa. Amets, asko dugu hitz egiteko, hemen irekin izango zara, abordatzea elkarrekin ikusiko dugu, baina orain minututxo batzuk iragarketara joko dugu eta segituan gara zuekin bueltan, hemen Donostiako portutik. Arratsaldeon entzuten da! Entzuten da? Hemen jarraitzen dugu, Donostia abordatu kartela ikusten ari zarete hortxe pankarta. Eta pirata guztiak hortxe zain portu inguruan, noiz abiatuko aurtengo abordatzea. 5 gutxi ditugu oraintxe, 20 minutu barru, 5etan puntuan abiatzekoak dira. Gure piratak eta uste dut okerrez pagara gaurkoan ere,
abordatzearen aurretik, txupinazo bat botako dutela, jaurtiko dutela, eta horren ardura beste behin, Bagera Euskara elkartearena izango da, eta gogoratu dugu, ez? Pasaden larun batean, lehen txupinazo horretan, Ezkila kapitainarekin batera, izan zela Amets Ibero, Bagera elkarteko koordinatzailea, eta hementxe dago, nire alboan. Amets, pixkanaka ari da pilatzen jendea, ikusi ze irudi ditugun horretxe, Bai, ikusten da geroz eta jende gehiago dagoela, oraindikan 20 minutu gelditzen dira, nik uste jende gehiago pilatuko dela oraindikan, baina igualdi ona dago, orduan nik uste disfrutatzeko atxalde oso polita izango dela. Amets, gaur Lehorrean, azken urte hauetan tokatu zaizu, uretatik bizitzea abordatzea hau? Aurten da lehenengo aldia Lehorrean nagoela, bain dela nik uste 18 bat urte hasiko ginen laguna kateatzen, eta hor egon geha uretan azken 8 urteak. Eta aurten, falta motatzen duzu, egongo zinateke gustora, hor? Azkeneko urtean ja esan genuen agian utzi behar genuela errebeleoa gazteagoei, eta gu agian ja Lehorretikan hasi behar ginela disfrutatzen. Horri buruz hitz egin behar dugu, Amets, erreleboari buruz. Bai. Zeni behin edo beste izan nahi zuretan, eta adin guztietako jendea ikusi dut, beraz, aitzakia handirik ez dago hemen, Bai, hor gazte, ume eta heldua daude, orduan, adinik ez dago. Ikusiko dugu ze pirata sartzen zaizkigun, eta uste dut gainera gure lankidea beste pirata, Sopelako pirata, Gorka Granado, hortxe dabilela, ez dakit bakarren bat harrapatu duen jada. Gorka, hor altzaude? Hemen jarraitze dugu Donostiako portu honetan, eta ez gaude bakarrik, Naia eta Laiarekin elkartu gara, Ubarroia kofradiakoak arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Hauek dira antolakuntzaren parte izango dire, kofraietako taldetako batzuk, ezta? Zein izaten da gaurko egun berezi honetan, imaginatzen dut Donostiarrontza eta piratentzako egun berezia. Antolakuntzan zer izaten da, egin behar izaten duzuena, gaurko antolatzeko? Azten gera goizeko 9:00 balsen muntaketakin, etortzen dira 3 txanda desberdinetan eta ibiltzen dira hemen balsak montatzen. Eta gero ja egoten da abordaian bazkaria hor kaian flamenkan, eta gero ja hasten dira gerturatzen 4 aldera edo, eta 5etan ja txupinazoa eta abordaia hasten da. Groseko dira Naia eta Elaia, txaleko urdinekin aurkituko ditugu Donostiako kaletan zehar egun hauetan. Naia, nolako izaten da gaurko egun bat? Donostiako abordatzea nolako izaten da? Lehenagotik ere parte hartu izandako zara, nolako izaten da gaurko eguna? Izaten da oso emozionantea, ez? Goizetik aina dago kaleak daude jendez gainezka, gaztez beteta, eta oso polita izaten da, izaten da ze evento bat Donostia askok parte hartzen duguna, eta geroz eta jende gehiago parte hartzen du, eta oso egun polita izaten da, disfrutatzeko. Zuek ere, jakin nahiko nuke parte hartu izan duzuenetan, ea ondartzara heldu zareten edo bidean gelditu zareten noizbait, edo nolakoak izan dira zuen esperientziak? Pixka denetik, batzutan bidetik, bestetan, eta jende asko baltsa lapurtzea izu, eta hola orduan zu lapurtzea zu beste bati, eta hola ibiltzen geha. Osorik ez da inoiz irizten baltsa. Eta zuek antolakuntzakoak izan da, jakin nahi dugu, zein izaten den estrategia onena lehenengoak iristeko edo kontsera behintzat, azkar iristeko edo bizirik iristeko behintzat. Zein izaten da, zer egin behar da baltsa batean ondo heltzeko? Azteko igual material ona, ez? Behintzat oinarria zerbait potentea jarri eta gero ja, puskatzen bada bai geri eta edo beste baltsa batera igo edo, zeo zer egiten da. Eta gero askotan kubritze izu orduan oinez jun zaitezke ere, bidetik ez da gelditzen, oso gutxi batzu gelditzen dira. Hurrengorako animatuko gara gu ere, oso ondo bikote. Eskerrik asko, eta hemen geldituko gara gu jende gehiago ezagutzen, gaurko abordatzea gertutik bizitzen, eta hauzue guztiei kontatzen ere. Oso ondo Gorka, eta eskerrik asko Ubarroiako Fradiako Naia eta Laiari. Izan ere hemen parte hartzaile asko dago, baina atzetik ere Amets lan asko egiten dute piratak hau aurrera eramateko. Bai, hau pirata gabe eta atzean dagoen koordinazio eta lantalderi gabe zen ezer izango, hauek urte osoa deramate lanean gero horrelako jai politak eta disfrutatzekoak aurrera ateratzeko, beraz, eskerrak. 15 minutu besterik ez dira geratzen, hasiera emateko, hortxe jendea ikusten dugu jaigiro betean. Amets, hala ere, minutu hauek aprobetxatuko ditugu pixka bat Bagera elkarteari buruz ere hitz egiteko. Izan ere esan dugu 35 urtez ari dela Bagera Euskara elkartea hemen Donostian lanean.
Bai, 1991 urtean sortu zen Bagera Donostiako Euskaltzaleen elkartea. Bere momentuan zeuden erronka ezberdinak gaur egun oraindik jarraitzen dienak egoten, baina egoera bat ezberdina zen euskararen inguruan. Donostiko talde batek erabaki zuen euskararen eskubideen alde borrokatu behar zutela eta hori elkarte baten bidez egin behar zela, eta hortik sortu zen eta gaur egun arte euskararen normalizazioaren alde Donostian lan egiten. Eta oraindik ere badago zer egina, elkartearen beharra oraindik ere badugu, ezta? Nola uste duzu aldatu direla gauzak orain 35 urtetik hona? Orain dela 35 duen erronkak esan bezala ezberdinak ziren, batetik D eredua hezkuntzan sartu berria zegoen, baina bazegoen lan nahikoa egiteko. Tokiko edabiderik barkatu ere zegoen euskeraz, administrazioa ere gaztelania hutsean zen, beraz, gaur egun zorionez badaude gauza batzuk hobetu egin direnak, Irutxuloko hitza daukagu Tokiko edabideetan Donostian bertakoi buruz eta euskeraz emateko, administrazioa naiz eta zoritxarrez oldarraldi bete-betean gauden, elebiduna esan dezakegu badela, hala ere erronka asko daude egiteko oraindikan, erabileran hobekuntzak egiteko, espazioak euskeraz biziko geran espazioak zabaltzeko, eta lan handiago aurretik. Aldarrikapenak eta piratek ere badituzte euren aldarrikapenak eta uste dut gainera elkarlanean oso gertuan egon zaretela, ez? Bai Donostiako piratak alde batetik eta Bagera euskara elkartea bestetik, anai-arrebak, lehengusuak, bazarete. Bai, azkenan biak, bai piratak eta bai Bagerak herri mugimendutik sortutako elkartak gera, Donostian sortutako elkartak gera eta euskara erdigunean daukagun elkartak gera, beraz, baditugu... Amets, moztu behar dizut, uste dut gure lankide Gorka Granado berriz ere hor dugula prest. Norbaitekin, Gorka, non zaude? Bai, Xabin, portua jarraitze dugu hemen, Xabin eta Ametsekin. Asierrekin barkatu. Donostiako abordatzenetako prest, haiek ere baltsak eginda imaginatzen dut. Bai, egin ditugu, hor ditugu. Hor ditugu baltsak. Beratzi tarditan. Etorri zateko goizeko beratzi tarditan, prestatzera. Lehenko txana neuki dugu eta nekatoa ja. Kontatu nolako izan den, baltzen antolak eta hori nola egin dituzuen, zer erabili duzuen baltsak egiteko? Azken egun hauetan egon gera materialak hartzen bestelako lekutatik, eta hori. Hemen lagun baten amak lagundu digu ekartzen gauza guztia portura, eta gero hori, denak montatu ditugu hemen. Sortea izan dugu lagun batek izan du aurra etxea eta lortu ditugu pale asko eta lortu dugu aurrera eramatea gure baltsa, así que eta uste duzu zuen baltsa ondartza helduko dela, edo ze plan? Bai. Espero dugu. Gauza ez ditugula palak, baina Ureta, gu izango gara motorra. Hombre, apala gabe barkatu esatea, baina ez dakit helduko zaiten gene, bai. Zaituko gara. Apainauko gara. Lehenengo aldia parte hartze duzuela, edo? Bai, 16 urte. Lehenengo urtea. Eta zer da espero duzuena lehenengo aldi honetatik? Handia da gaurkoa, 1000 pertsona baino gehiago antolakuntzan, 200 baltsa baino gehiago, zer espero duzue gaurkoa abordatzetik? Oso ondo pasatzea. Eta pixkat kaosa montatzea horre ere, baina gustora. Azkenean dara magu hemen behatzi taritatik eta ikusi egu ambiente guztia bazkaria egin dugu eta prima pasa dugu, así que espero dugu horrela jaitzea. Eta super gustora. Imaginatzen dugu estrategiaren bat edukiko zuela prest, ara heltzeko, bala gabe eta zue bakarrik egeria ez dakit helduko zatea, markatu zatea. Ez ditu, lehenengoa ez ditu. Batzu gora eta besteak, bultzaten. Zen bazaite kuadrilla ma? 13, ez? Kuadrian gehiago, baina gaur parte hartzen 13. Oso ondo, agurtuko igual gaurko konexioa, gora Donostiako abordatzea esaten edo. Venga, 1, 2 eta... Gora Donostiako abordatzea! Gora Donostiako abordatzea eta gora gazte jendea, 16 urtetxo eta lehen aldiz hemen uretaratzeko prest, ilusioz beteta Gorka gertutik jarraitu behar ditugu hauek, eurek esan dute baietz iritsiko direla Kontxako hondartzara, baina zalantzak ditugu, beraz, kamiseta gorri horiek gertutik jarraituko ditugu. Ikusten ari gara gainera, segurtasun katea hortxe prest, 10 minutu besterik ez direlako geratzen,
hasiera emateko, Amets, aurreneko egunak nahiko lasai pasau hemen dituzu, gaur berriro txupinazoa botatzeko ardura ere bazenuen, azkenean hemen zaudenez, libratuko zara. Bai, lantaldeko beste bat bialdu eta area, Mikel, hasieratik izan genuen alko bagen azkenan Matxi elkarte bat dela, eta elkarteari eman zaiola, eta orduan lantaldeko guztiak egon nahi genuela hor lehenengo lerroan, altzen inean, eta saiatu gera alik eta horren banatzen, orduan ni hemen eta Mikel hor. Lan asko duzue egunotan, hala ere Mikel Irazusta. Hori da. Nahiko abila da, aritua, eta bueno, berari lana delegatzea ondo dago. Erabateko konfiantza Mikelengan. Hortxe ikusten ari zarete, Maluruz kuadrilaren ikurriña. Gainera gogoratu behar dugu hor egon diren gaztetxoiek esan dute zorta izan dutela, euren lagunen bat etxean obretan ari delako, Amets, eta horri esker paleak lortu omen dituzte. Bueno, palea material ona da, ez da, oinarri sendo bat egiteko. Bai, palea, gaur egun paleak lortza, txalupak egiteko, ja, izugarrizko zortea da horri biltzen ginen, ainor gara jun, eta ez dakize zuaitzetatik enborrak hartu, eta beste leku, alio bat da, así que ondo palekin. Paleak protagonista, eta gogoratu behar dugu, ezin direla edonola egin, ontzi eta baltsa horiek, segurtasuna mantendu behar delako, nik gogoratzen dut, adibidez, hiltzeak, torlojuak, guzti horiek erabat debekatuta daude. Arriskua ere badagoelako, batez ere hasiera horretan, pentsa 1000 lagunetik gora arrapalan uretara sartzen diren momentu ikusgarri horretan. Okerrez banaiz gaur goizean 9 aldera hasi dira lehen kuadrillak hemen, euren ontzi horiek eraikitzen, goiz guztian zehar. Ikusten ari garaia pixkanaka ari direla sartzen portuko aldapa horretara 7 minutu besterik geratzen ez direnean. Goizean eraikitzen aritu dira, gero bazkari bat ere izan duzue, Amets. Bai. Giro ona izan duzue goizetik eta eguerdian zehar. Ni zuzenean etorri naiz, baina argazkiak ikusi ditut eta bertan zeudenekin hitz egin dut eta esan diate giro izugarria zegoela. Nik uste eguna osagarritzeko garrantzitsua dela txanda, bazkarira jun eta gero, Samarrin abordaiarekin bukatu, baina ez gero gaueko kontzertuekin bukatu. Nahiko formal ikusten dut, Amets, oraingoz behintzat, gero izango dira gerokoak. Eguraldiare ona dugu, esan dugu saioaren hasieran, lainotuta dago momentu honetan Donostiako zerua, baina 25 graduren bueltan gaude, giro ona, giro aparta eta aproposa uretara sartzeko, beste egun batzuetan izan dugun berosapa ura ere zen. Egokia izango agian uretan daudenentzat bai, baina ikusten ari denarentzat, ez da hain erresa, ze ikusle moduan hemen jendetza dago, gure ingurura ere etorri dira, gero eta leku gutxiago dugu hemen, eskerrak itxi dugun ondo, izan ere oso ikusgarria den ekintza da, eta bertakoentzat eta kanpokoentzat ere, bai, Amets, nik urtero pentsatzen dudan gauzetako bat da, zer pentsatuko ote duen kanpoko batek hau ikusten duenean, ez da? Guk parte hartzen genunean, kanpoko bat baino gehiago hurbiltzen zitzaigun galdezka ea zer den hau, eta historia kontatzen zenionean ere, aluzinatuak gelditzen ziren, baina nola abordatu, nola kontxara, nola erderaz ere zaila, hau azaltzen, ez dut uste beste inune egiten denik, nik uste badela, esango nuke garrantzitsua dela babestea bertakoen ekintza bezala eta Amets, barkatu, berriz ere Gorka eskean dugu eta beraren gara joko dugu, bera baitago protagonistekin. Gorka Granado, konta iguzu. Sabin, ja, dagoeneko hasi gara ikusten dola hemen antolatzeien hilera hau, geroz eta, itxasola gerturatzen hasi den, jendez betetzen hasi da, eta jendea, baltsetan sartzeko irrikitak, nola ez. Ikusten ditugu, Sabin, ez dakit kameretatik ondo ikusten den, baina izugarrizko jende pila daukagula hemen. Donostiko piratak! Aizu eze, urdurio. Ez, benetan ez, hartu behar den nire txalupa. Hartu behar den, lehendabizikoa, bestela galduko dugu. Eta ondo helduko zaite ondartzera edo? Espero baietz, ez? Pare bat txakolirekin, seguro baietz.
hemendik zuek lehenengo urtea parte hartzen duzuena? Ez, bosgarrena. Eta noizbait gelditu zaite bidean edo? Ez, beti iritsi gara, baina gaur ez daukagu barkari. Dena abordatzea joango gara. Osa, que gaur esperantza gabe. Bai. Aber iriste gehan. Bai. Nola egin dituzue txalupak bat? Ez daukagu, txalu. Ez daukazue, Vale. Bueno, ikuste duzu, hemen batzuk ere igerian joateko asmoarekin ez dakit noraino iritsiko diren. Ez dakizu zaben tokira ere iritsiko diren, Xabi, baina bueno, esperantza galdu gabe, gu hemen egongo gara itxagoten, ea momentua heltzen den, eta momentu hau gertutik bizitzeko aukera daukagun ere. Gorka, hor aldamenean zenituen horiek dira benetako piratak, Ontzirik gabe gerturatu dira portura, eta orain ea baltsaren bat harrapatzen duten, ze horietakoak ere izaten dira, ezta? Beste aldamenekoen baltsatara igotzen saiatzen direnak. Bai, baina azkenean, 2 ordu egon ondoren hor, baltsa montatu eta dena jartzen eta ezakize. Eta gero etortzea kuadriboia bat eta zure baltsan jartzea oso divertigarria ez da. Bai, nik uste dut lan zaienetakoa hasiera honetan izaten dela, ezta? Bakoitzak bere txalupa, bere ontzia identifikatzea, gerturatzea, libre izatea eta kuadrilla guztiak gainera igotzea. Hori da. Gero ja denak montatzen zatenan hor ja hasten da jokua eta hor ja bazoaz batera, bestea etortzen da, pistolekin jolastezu, baina bueno, garrantzitsua da ara irista gutxinez. Bagera elkartea. Hastear da, 3 minutu besterik ez dira geratzen arratsaldeko 5etarako, txupinazoa ere Mikelek uste dugu hor prest duela, txaloak eskatzen orain hemen portuan izlariak, txalo zaparra hemen hasiera emateko, dena prest dago, urduritasuna nabari da. Esan behar dugu, hasiera honetan jende pila ikusiko dela hor uretara sartzen, baina segurtasun neurri guztiak mantentzen direla, niko gogan dut urpekari talde handi bat egoten dela beti hor uretara eta guk behintzat arazoak izan ditugunean, beti hortxe izan ditugu alboan laguntzeko prest. Ze poza ematen duen irudi honek, Amets, hainbeste gazte, hortxe jarreta ilusioz beterik. Bai, eta urtez urte ikustea mantentzen direla zifrak, eta mantentzen dela gogori eta gero eta gazteagoak badatoztela, ilusio handia egia esan. Gogoratu behar dugu 2003 urtean izan zelanen abordatza eta 50 pertsona inguruk hartu zutela parte, beraz, pentsa. Beraz, zaindu ingurumena, abordatzea estera da, zuen aurrean, badiaren beste aldean. Hortxe ez dakit etxetik entzuteko gaitzareten, Mikel Irazusta. Guri dagokigu Donostiarrak eta euskara erdigunean jarri eta hiri turistifikatu hau abordatzea. Gorka Granado, urduri egongo zara zu ere, hau hastear da. Ondo pasa eta abordatzera. Xabi, ez pentsa nire urduri nago eta ez dut imaginatu nahi ere, hemen barrua daunak, arratsaldeon, prest aborda jorako? Prest inoiz ez, baina gogokin. Ez dute topatu eta aurrea. Xabi, aurtengo piratekin, zalantza daukat, ez ditute esperantza handiarekin ikusten, gainera, mangito eta guztia etorri hauek zuek ere igerian, edo? Bai, lehen urtean balsa gauden genuen, ez genuen topatu inun, eta dena igeritan genuen, abera urte gutxinez topatze deun. Baltza behintzat prestatu zuen? Bai, presak hau, hor da, gero topatuko deun, lapurtuko eguten ja ikusikoa. Eta nola egin duzue baltza zuek? Gu bastante kutre, la flotadore, zinta pixkat, eta jazta. Ez dugu asko landu. Xabin, esaten izuna, ez dakit guk justo. Pirata alferrenak aurkitu ditugun, okerrenak, zer gertatzen da Donostiko piratekin? Lan asko da, eta gero galdu iten da, orduan ez du merezi asko lantzea. Bueno, seguro baten bat ara helduko dela gu horren zaila ongora ere, eskerrik asko, ondo pasa, gozatu. Eta gu hemen, jarretuko gu hemen, Xabin. Irekiera hau, noiz uretara sartuko diren esperoan, eta ondartzen ere aurkituko gara gero, beranduago ere. Hori da, Gorka, badakizu piraten bizitza hoberena dela, eta, argi ikusten ari gara, ez? Mangito duen neska gazte horrek esan duen bezala, ikusiko dugu, ez? Uretara sartu eta ea zer harrapatzen dugun, ea zer arrantzatzen dugun. Berriz ere, ze irudi politxa hortxe, pirata guztiak saltoka. Baimen horren zain, ez? Donostia, iria abordatzeko, konkistatzeko baimen horren zain. Helburua Gorkak esan duen bezala, Kontxako hondartzara iristea, baina ez da helburu nagusia hori, ez da, Amets?
Ondo pasatzea. Naiz eta ez iritsi, bertan baldin bazagete, jendea ezagutzen badizu, elkarren artean ura bota, par batzuk bota, eta, bueno, gero kontxara irista gutxienekoa da. Esan barra daukat, ni neskari bezala ibili izan naizela azken urteetan, eta flotadoreekin, eta horrela, beraz, ulertzen. Ulergarria da orduan, ezta? Tira! Aurtengo abordatzea hastera doa, prest zaudete! Bueltago, prest zaudete! Txupina Ba, iritsi da, momentua txupina jaurtitzera doaz. Hau astera doa, Amets? Bai. Irudi ederrak oraintxe gure Mikel lankidearen droneak ematen dizkigunak, airetik ikusiko baitugu gaurkoan zeharkaldi guzti hori, Kontxako badia. Badoa! Hortxe txupina. Eta badoa! Donostiako pirata eta korsario guztiak uretara. Hortxe badoaz, pixkanaka. Hau da, momenturik ikusgarrienetan. Bai. Oioi Purdiare jarri zaigu. Emozioa hemen nabaritzen delako, publikoa ere unkituta ikusten dugulako hemen gure alboan. Eta pixkanaka abilenak edo azkarrenak behintzat hasi dira igerian, lehen ontzi hoiek harrapatzeko asmoaz. Beste batzuk berriz hainbeste presarik gabe, pixkanaka bukatuko dira haiek. Kontuz ondokoarekin zaindu! Eta lehen esaten nuen moduan, 2003an 50 pertsona inguru bildu ziren lehen abordatze horretan, eta gaurko datuek diotenez 1500 parte hartzaile inguru izango dira, ikusgarria, izaten ari den evoluzioa, izan duen evoluzioa 2 hamarkada hauetan. Bai, 2003an abordatzea hasi zen 50 pertsonekin pixka bat, piratek aldarrikatzen zuten jai eredu herrikoietan oinarrituta, ez? Eta postalezko Donostia hori abordatzeko, eta gaur egun zorionez, geroz eta jende gehiago parte hartzen du, eta mantentzen da. Eta mantentzen da, noski, urtero izan dugun ekintza, pandemia kenduta. 2 urtez etenaldia egin zuen honek ere, baina gero indar berrituta etorri zen azken urteetan parte hartzea izugarria izan da. Nik uste dut gehiena 2012 urtean izan zela, okerrez banaiz 10. urte hurrena ospatu zen orduan. Fermin Muguruza hemen izan zen badian, zuzenean kantatzen, eta orduan izan zen nik uste dut parte hartzaile gehien izan zuen abordatzea, azken urte hauetan 1000-1500 parte hartzaile inguru biltzen da. Eta hortxe, ikusten ditugu Amets lehenengo baltsak konkistatuta, eta orain pixkanaka hasi beharko dira portutik ateratzen. Bai, nik uste dut hor beti daudela lehenengoak beraien baltsaren bila dio joaztenak, eta ea irabazten duten, eta gero ez dakit jai giroan edo abertze harrapatzen duten, aber nola pasatzen duten daudenak horrazken filan lasai, eta denetarik behar da. Hortxe dituzue irudiak, oraindik ere pirata batzuk uretara sartzen ari dira, beste batzuk ikusten ditugun bitartean, pixkanaka ontziak hartzen. Prentsa ugari, kazetari ugari ere bada hemen, gure inguruan, denak lanean, izan ere, ez dakit, aste nagusi osoko irudi ikusgarrienetakoa da, hauxe, Amets. Hementxe, gure alboan ere ikusten ari gara, gu gauden lekutik ere pasatzen ari direla, lehen ontziak esan behar nuen, baina ez, Amets, uste dut lehen igerilariak, ala nola, flotadore bati helduta ari direla pasatzen, eta etxetik ikusten ari zarete berriz, lehen ontzi horiek nahiko txukunak daudenak, eta Ametsek zioen bezala begira, balea gaurko portuko protagonistetako bat. Bai, oraindikan jendean ikusten iristen nahi dela, ze tontakiri bat ematen du, baina badago zati bat, rampatikan hasi eta baltsak dauden lekuraino,
Orduan ba animo parte hartzen dutenei. Hauek ja lasai daude. Giroa behintzat sekulakoa dute, inbidia puntu bat ere ematen digote, eta hortxe Ezkila kapitaina, gain begiratzen, ondo vigilatzen. Zaindu elkar, zaindu itxasoa. Eta lagundu ondokoa. Ezkila kapitainak ere hartu du bere lekua, azken urte hauetan hemen Donostiako aste nagusian. Begira, fotodoreak hartuta, pixkanaka. Badoaz, izango dutelan. Hauek buelta hartuta doaz? Ez, ari dira pixkanaka ateratzen, gure paretik ari dira ateratzen. Igerian, asko ikusten ditugu, izango dutelan hauek, Kontxako hondartzara iristeko. Bai, ez dakitzen bat ardatzen duen, ze gero hor zaude eta tita batean pasatzen zaizu, igual kanpotikan beste modu batera ikusten da. Baina nik uste momentu polita dela badenak elkartzen direnean ez, eta bata bestearekin jolasten dutenean. Hori da, uretan sortzen den giro hau ez ikusten ari garena. Ze, gainotzeko erontziak ere abordatzen hortxe ikusten dugu, bueno, pirata hau zer da pirata hau? Agian bere ontzia izango da, berreskuratu du. Bakoitzak babestu behar du berea. Agian bai, neska hauek kamiseta gorriko kuadrilla hau agian ezagutu dugu, hasi aurretik, konturik ez omentzuten, eta agian ari dira aprobetxatzen. Baina, bueno, hau ere bada abordatzearen parte. Bai. Hor dago jokoa, baltsaga almazabe barrizkatzen zea, ea lortzen dezun, ez dezun lortzen jendea jatorra den, edo berera jo nahi duen. Uretara berriz ere, uretara erortzen bat baino gehiago, esan behar dugu, arratsaldeko 6:00 arte hementxe izango garela zuzenean ETV baten eta ETV on plataforman, hemen Donostiako portuan eta inguruetan gertatzen den guztia zuei zuzenean kontatzeko. Esan dizuegun bezala, Gorkaren misioa, orain, Laster portua utzi, eta korrika Kontxako hondartzara joatea da, ea lortzen dugun lehen lehorreratze horiek harrapatzea, baina gero jaia jarraituko du, eta piraten egitarauak ez duetenik aurrera, amets? Ez, gainera, niretzako gaurko gitaraua asteleinetako abordatzekoa oso berezia da, abordatzea bukatu bezain pronto bai parte hartu dutenak eta bai kanpoan daudenak txaranga edo DJ batekin jarraitu dezakete, gaur DJ Latritonarekin, kairaino eramaten dutenak, eta hor ja Tapia eta Leturia dago, orduan jai giroa mantentzeko izugarria. Bai, giroa egongo da Tapia eta Leturiarekin. Eta Gorka Granado, oraindik portuko aldapan Laster abiatu beharko duzu, baina norekin zaude momentu honetan? Baltsetara eta bidea ingo orain. Gorka, orain entzuten ari naiz. Batzu gainera notatzen da esperientzia dutela eta izan da txupina bota eta jendea ziztu bizinatea da. Así que ikustezu, nik uste gainea gaur marea pixkat altu da, baina berela jatuko ja. Osea, oso ondo. Ni donostiarra ez naiz, eta asko harritu nago gaurko irten honek, donostiarrentzako ere bada gaur egun garrantzitsu bat, ezta? Nolako izan da irteera? Guretzat egun berezia da abordatzea, eta irteera aurten ere bai oso polita izan da, jendea egon da super gogotsu, eta bai da igual piraton ezaugarri oso nabari bat, así que oso pozik gaude oraingoz. Zuek noizbait aritu zaite ere paltsetan edo pirata moduan kontzerako bidea egin nahian? Bai, guko fraieran sartu horretik txikitatik bizi izan dugun zerbait da, orduan emozio handiz ikusten dugu, bai barrutik eta bai kanpotik ere bai. Eta gero jakin dugu ere, asko izaten dira ona buelta egite dutenak, kontzera joan berrean, gero bueltan kontzera joan ezin eta portura itzultzen direnak. Beti egoten da gaixoren bat, ez esaten duna bai, gerian bai, baina gero ikusten dira eta azkenen buelta ematen dute, ez? Orokorrean gehienak iristen dira, bero baten bat hor eskairetatik igotzen dana, baina, moldatzen dira. Esperantza izango dugu behintzat, gehienak kontzera heltzea, denak ez bada, eta gaurko festaz gozatzen jarraitzea. Eskerrik asko, bikote. Gu kontzera bidean goazia, ea heltze diren lehenengoak harrapatzen ditugun.
Hori da, Gorka. Listo, horko lanak oso ondo egin dituzu, eta orain korrika txikian joan zaitez mesedez Kontxako badiara, Kontxako hondartzara, barkatu, Kontxako badian ez zaitugu utziko segi. Hondartza aldera, bitartean ikusten ari gara, bueno, unikornio eta guzti batzuk, nahiko eroso dabiltzala, eta oraindik ere bada jende dexente portutik atera ez dena. Hala ere, amets gauza bat egingo dugu. Nik uste dut ja nahiko lan egin duzula hemen nire alboan. Nork esango zizun, gaur esatari lanetan arituko zinenik hemen? Bai, atzo abixatu ziaten da, atzo honetan dena du balio, así que aurrera. Hori da, hemen denatarako balio behar dugu, amets, askatuko zaitugu, ondo pasa, eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei. Erritmo desberdina. Erritmo anitza da. Eta amets orain, bertatik bertara bizitzera joango da, piraten abordatzea hortxe eskuinaldean ikusten ari zarete, airetik hartutako irudi hori pixkanaka nola ari diren gerturatzen Kontxako hondartzara, oraindik ere pixka bat geratzen zaie, 11 minutu ditugu oraintxe, zuzenean jarraitzen dugu, eta gonbidatu gehiago ere ekarriko ditugu ona, ni bakarrik hemen ibili baino nahiago izaten dudalako bertako lagunak izatea. Jokin de Miguel Salaberria eta Nerea Ramirez, piratak, arratsaldeon, eta eskerrik asko, guregana etortzagatik. Ez duzute ondo entzuten, baina ni entzuten dauzu hemendik. Bai, horrela, hola hitz egingo dugu. Bertatik bertara lagun artean hitz egingo dugu. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Zuei hemen egoteagatik. Bueno, hasierako lanak egin dituzu, ezta? Tokatu zaizue zuei ere lan egitea? Bai, bueno, 3. eguna eta lan gabiltza asteazkenetikan edo. Hoi esan banon, nik uste lana ez dela oraingo kontua bakarrik, hilabete asko daramatzagula hau guztia prestatzen. Eta bain, hau da gehien bat, jendeak ikusten duna kanpotikan, baina honen atzetik gauza asko daude, hilabete askotako lana dago, bai gurea, bai Gurutze Gorriko kideena, jende asko dago honen atzetik. Eta bueno, behintzat balio baldin badu jendeak disfrutatzeko, ondo. Bai. Hau da gure egun potentena, gure ekintza potoloena, orduan pirata guztiak egoten gara laguntzeko prest, jende berria gerturatzeko gure egunetara, gure ekintzetara, eta gaztetxo euskaldun berriak bertaratzeko gure mugimendu ontara. Ze ilusioarekin ikusi ditugun gaztetxo horiek, oraintxe elkarrizketatu du gure lankide Gorkak 16 urteko kuadrilla bat, eta pozez horatzen zeuden uretara sartzeko deseatzen lehenengo aldi hori benetan berezia izaten delako, ezta? Nik uste Donostiar piraton lehenengo aldia beti izan dela abordatzea, beti izan delako ekintza ikusgarriena, eta denok hasi gerala horrela, orduan guri ere, oraintxe bertan asomatu gingeanean kaira, berdina komentu dugu, ze jende gaztea, ze ondo, ze pozik. Egia esan, argi ikusten da, ez? Etorkizunan badaude pirata batzuk hemen orain abordaian ateratzen diranak, eta hemendik urte batzutara txaleko batzuk eramanez abordatzea antolatuko dutenak. Orduan zentzu hortan, pozik gaude, ikusten dugu etorkizun bat egon daitekela hemen, jai eredu desberdin bat sortu nahian, herrikoia. Orduan zentzu hortan, irrifarre bat marrazu zaibor arpegiaren erdian, eta uste egun osoan iraungo duela. Ze polita. Bai, aurrek eta gaztetxoak ikusten dira, zuek ere aurrekin eta lan egiten duzue urtean zehar. Esaten dugun bezala, hau da agian irudirik ikusgarriena, ezagunena, baina ondo zenioten bezala urte guztiko lana dago horren atzetik, eta kofradiak aipatu behar ditugu, ez? Hemen piratak ere kofradiatan banatzen zaretelako, eta zuek ere bazarete kofradia horien kide? Bai, bueno, kasualidad gainera Jokin eta biok beste kofradia batean ezagutu genuen elkar, eskandalosan, gaur egun ja existitzen ez dana. Goian bego eskandalosan. Bai, baina gero mundu guztiak aurkitzen du bere bidea. Goian bego. Kofradia guztiak dira talde eta lagun talde irekiak, eta gaur egun nahiz eta tamalez kofradia ezberdinetan egon, aste nagusi osoan zehar, kofradia guztiak gara lagunak, nahiz eta gure pike sanoak gure artean, denon artean ateratzen dugu aurrera. Eta ez hori bakarrik, baizik eta askotan kofradia ezberdinetan egote horrek pike sano horri eskerre bai laguntzen du harreman berriak sortzen, laguntasun berriak eraikitzen. Orduan oso aste esanguratxo izaten da bai hori emozionalki eta bai
modu iraultzaile eta aldarrikatzaile batetik. Aipatu duzu eskandalosak kofradia. Okerrez banaiz, aurten 10 kofradia daude, baina batzuk desagertzen dira, beste batzuk elkartzen dira, eta hori da zuen kasua, ezta? Zu Ubarroiak kofradiakoa zara, Gros auzoko kofradia, eta okerrez banaiz eskandalosak eta Ubarroiak bat egin zen duten momentu batean. Bai, nolabait esaterren, bai. Gu, esan ez duen bezala, eskandalosan hasi ginen, beste kofradia desberdin bat, kantea ematea guztien zitzaion kofradia bat zen, eta oso ondo pasatzen genuen, baina egia da, desagertzerakoan, bakoitzak ere bere bidea topatu behar dula, piratetan jarraitzaren barruan, eta gutako asko, kofradia desberdinetan junginen disolbatzen, nik nire kasuan Ubarroiak aukeratu dituen Groseko naizelako, Grosen saretze prozesu oso handi bat jarri nire egulako martxan, eta egia jartzen martxan, auzo guztia amatze aldera, harreman desberdinak, eragile desberdinen artean, hori, saretze azkenean, ez? Ez Grosen bakarrik, baizik eta hori ere estrapolatu nahi degula gero Donosti osora, baina beti dakagu prioridade zea bat, ez? Beste auzoetan baino gure auzo propioan egiteko lehenbizi, eta gero ja jutegea gainontzeko horizontetara edatzen. Eta jendeak telebistatik ez du ikusten, baina Jokinen txalekoa berezia da. Beak bakarrik du txaleko hau mugimendu osoan, ze beak erabakizun gure... Erdi. Bere txalekoa erditik moztea, eta erdia eskandalosarena, eta beste erdia Ubarroiena izatea. Ez dakit ze izen duen horrek, Ubandalosa edo eskarroia, eskarroia. Ubandalosa kofradia berria sortu du bera bakarrik, eta? Bueno, bikote, lagundu behar diazu pixka bat kontakizuna egiten ere, hemen ikusten ari garen irudi hauetan, lehen minutu hauek zuek bestaldetik ikusi dituzu, ezta? Zer moduzko hasiera izan da? Hasiera esan, nahiko potente iruditu zaigu mundu guztiak korrika urtero bezala, baina beti ematen du horrela zirrara punto bat jendea horrela inbesteko gogokin eta inbesteko indarrekin korrika eta igerian eta baltxetara egotzen ikusteak. Neri nahiko ondo nijola egitu zen, ez dakit gero itxasuan nola egon kontua, azken aldian karabelak egongo ziela esan zuten, agian baietz, agian ez, azkenean esan digute ez egola arazorik, orduan ondo, baina txura hona da kabintzat. Bueno, hobeto, ez badira agertzen, irudietan ikusten ari gara, ja ondoratzen ari den ontzi horietako bat, izan ere ez dira guztiak helduko gaurkoan kotxeko ondortzara. Bitan bakarrik hartu dut parte, hirutan hartu dut parte abordatzean, lehenengo 2 urtetan enintzen nire baltxara iritsi. Osa, hasi baino lehen ja ondoratuta zegoelako. Orduan 3. urtean flotadorekin inberizan genuen. Alare, horrek ere badaka beste xarmatoke bat, erabaki dezakezu baltsa bat egitea eta bukatzen du azkenean urpekuntzi bat izaten, nahi gabe, ez? Ingenieritza inbersoa egin behar da hor. Eta justo iruditan ikuste dugun bezala, gaztetxo asko animatzen dira, baina azken finean gehien biziraute duten baltsak normalean jende helduagoarena izaten da. Esperientziak hor eskuantza handia du. Aldarrikapen hori ere egingo dugu, gazteak badira, hain gazteak ere badira, eta beti gazteak ere bai, ez? Abordatzean, eta horrezkerretara ikusten ari gara, txalupa sendo horietako bat, hau ez da ondoratuko, dirudienez. Eta polita gainera, oso polita. Oiko nahi zaten. Ez dakitzuek hori nabaritu duzuen esan diatenez, azken urteetan badirela gehiago etxetik ja txalupa eraikita ekartzen dutenak. Bai, ni azken urteetan egon ez goizetan muntaian, rampan, jendea behaien baltsa montatzela guzten eta batzutan etortzen dira aste santuko prozesio baten antzera, hola, sorbaldara igota kriston baltsa elegante batekin kuadria eta kuadriak. Ez du, gura uzteko plazaren dugu eta hola ekarri egu, hemen azken ikutua, hemen pixka dekoratuko egu, baina listo, honek ja funtzionatzeko. Bakoitzak bere estrategia ditu. Horiak eso izango da, jendea azkenaldian oso fuerte jartzen ari dalako COVID-aren ondoren mundu guztiak erabakitutako kirola egitea. Eta, indarrako baldin badaude etxetikan eginda ekartzeko baltsak, baizu, ongi etorria izango da, ze guk horrela txanda gutxiago egin marko ditugu montaiaren turnuan. Hori da. Ze muntaketa gaur goizean esan dugun bezala goizeko 9 aldera hasten dira muntatzen, eta gero bazkaltzera joaten dira. Zuek ere bazkaltzen izan zarete gaur? Ni gaur etxean txintxo, 3. eguna eta gorpuzaia nabari du. Eta kontuan dukita, gero ere txanda gehiago daudela egiteko, lasai deskantzatu dugu, lasai bazkaldu, eta gero ja indarrez etorri gara. Piratoiko benditzai gudano segurtasunagatik astelenan lasai hartzea, gero danak laguntzeko preste goteko asmo. Jendeari azuten zaio, aste nagusia jende asko ikuste du sprint badala, parranda bota, bordaian parte hartu eta listo, baina guretzako txandak egiten eta dana sprint baino gehiago maratei bada. Hala, karrera de fondo.
ondo, ean horri iristen dan bizterik igandera. Bueno, orduan gaurkoa ere da zuen irudi horietako bat, ez? Hauek iritsi behar dute Kontxako hondartzara eta zuek iritsi behar zarete aste nagusiaren amaierara. Hori da, bai. Onik. Hori da. Amordatzea gure astenagusiaren metafora bat. Hori da. Eta iritsiko gera igandera, gure gaurko piratak hondartzara iritsiko dian bezalaxe. Naufrago batu antzera, zikinak, nekatuta, erdituta. Pirata honak bezala, behar den bezala. Eta aste nagusia amaitzen denean, zer atxeden hartzeko denbora tokatzen da, piratentzat? Bueno, segituan ez tekea martxan berrio datorren urtean antolatzen. Lehenengo gune guztia desmontatu behar da, kaia txukunta garbi guztia aurkitu genuen bezala. Ia eta bateko deskantxo hartzen dugu, eta ja. Eta berriro martxan. Danak goitik bera birplanteatzera, zer egin dugun ondo, zer egin dugun ezki, dana baloratu, eta urtero, gero eta hobeto egin gauzak. 2003a aipatzen ari gara, lehen urte izan zelako, 50 parte hartzaile izan ziren gutxi gora bera, orain 23 urte, gaurkoan 1500 parte hartzaile inguru. Zerbait ondo egiten ari zareten seinal ere bada orduan. Esan Kriston arrotasuna sentitzen dugu horrelako gauzak ikusi ditugunak. Gu ez ginen horregon 2003an. Ez gu oso gazteak ginen horrendik. Bai, baina jakitea horregon zehala 50 pertsona zerbait improvisatua egiten, zerbait autogestionatua guzti ziten, eta gaur egun honeaino iritsi izana, arrogoteko modukoa da. Horrek bestalde ere argi erakusten du, badagoela gogoa jai eredu alternatibo bat izateko, pixkat Donostiko suak, zezensuzkoa, izozkiak eta marko inkomparable famatu hortatik aratago, badagoela herri bat hemen errebeldia toke batekin, gauzak beste modu batera egin dituna. Eta horren islada ere bada, beste jende jun izana batzen, pixkanaka horrelako mugimendu batek antolatutako ekintza batera. Ekintza zirikatzaile bezala hasi zen eta beste modu batean, baina hala izaten jarraitzen du. Barkatu bikote, okerrez banaiz lehenengo piratak iristen ari direlako, Kontxako hondartzara, bai? Eta Gorka Granado ere iritsi da, Gorka! Azkar iritsi zara zu ere, Zer gertatzen ari da Kontxako hondartzan? Xabin, guk horrik portutik hondartzera eta lehenengoak heltzeko itxagoten, edo aia lehenengoak harrapatzen genituen, eta heldu dira lehenengo piratak ere. Haupa, zuek, lehen gainera zuekin egon gara portuan ere. Zer meuzko izan da, lehenengoak izan zaite zorionak azteko. Ez da gauza txarra lehenengoak iristea hondartzara, nolako izan da ibilbidea? Nekatuta gaude asko. Osea, jungea a toda leche, eta ikusi egu patras, eta ikusi egu que no había nadie, así que... Super ondo, bai. Baina azkarre egiz, oraindik ikuste ditugu rengoak, eta oraindik denbora bat behar dute ona heltzeko. Entrenatu duzue gaurko egunerako, zein izan da plana hain azkar heltzeko? Surfistak gara. Surfistak gara. Bale, hor da gorduan sekretua, surflariak. Bai, hori da. Ze ikuste ditugu ere, baltsa, ez dakit ikusi dezakezuen, baina baltsa nahiko simplea ez dakit egitza, baina gauza askori gaeko. Ez da zuena gaina? Laburtu dugu. Abordatu dugu. Oso ondo. Eta hartu dugu. Hori ere bada, abordatzea, besteen baltsak hartzea. Asuntoa besteak zeinekin gatitu diren. Ja, hau da jokua, ez da. Donostiako piratak horrelak dira. Batzutan zuri lapurtzen dizute eta beste batzutan lapurtzen duzu, orduan gaur tokatu zaigu guri lapurtzea. Baina ez zaite donostiarrak? Bai. Bale, uste honen gainera donostiara heldu eta besteena lapurtzea. Ez, gure etxean gaude. Guri lapurtu ziguten, orduan gure momentua da. Rebantxa heldu da. Oso ondo neskako, eskerrik asko eta gozatu egunaz. Xabi, eta ikusentzule guztiok, harrapatu ditugu lehenengoak, hemen jarraituko dugu, urrengoak ere harrapatzen, besteen bat heltzen den, oraindik pixka falta zaie, baina hemen seiko guk. Bai, pixkanaka ari dira bai gerturatzen. Hemen gu gauden lekuan ja ez da pirata askori geratzen uretan, dagoeneko Kontxako badia zeharkatzen ari dira. Baina, bikote, lehenengoak iritsi dira, azkar xamar, ez da? Opa, neska, gaina, beste batzoi baltsa lapurtzen, oso ondo. Lehenbiziko itxaso lapurra, ekarri dago ikusten piratak bidala. Horiekin egon gara uste dute hasi aurretik, abordatzea hasi aurretik, eta euren asmoa hori zen, Uste du txaluparik ere ez zutela, sartuko gara eta ze aurkitzen dugun hor uretan. Lehen esauten bezala, iaz lapurtu zieten, orduan aurten ez dituzte asko kurratuko zuten ibeaien baltsa. Esan dugun bezala, urtetik urtera estrategia fintzen juten da. Gero ez da lan gutxiago egin da orduan eta baltsa hobea aukitzeko. Egia esan, guk beti esan dugu, grazia puntu bat badaka, beste norbaiti baltsa lapurtzeak.
Baina, ez zaigu aztu behar ere, lapurtzeaz gain, inguruko honen bat ikusen baldin badegu uretan dagoela, igual laguntzan ere saiatu behar gehala. Batez ere, elkarlana sustatzeko pixka bat. Txaleko hori hoiek, lehenik eta behin, eskerrik asko, beste behin laguntzen egoteagatik, eta orain, badakigun ekartuta zaudetela, eta kapitxo kantuneko ez duela. 5:25 zuzenean ari gara Donostiako portutik, aurtengo abordatzea zuei etxeraino eramaten, zuzenean gaude ETV baten eta baita ETV on plataforman ere, eta behin amaitzen denean ere hemen geratuko gara, ze piraten egitarauak ez du etenik gaurkoan ere. Oain, lehenengo piratak kontxara iristerakoan, bertatik txita bat okiko dute zuzenean berriro gure gunera ekarriko ditunak iritsi berri diren piratak, eta tapiak eta leturiak emango die ongi etorria flamenkan. Horrez gain, nik gogo handia dakat tapia eta leturia ikusiko pertsonalki, baina horren ondoren gainera xiberrutz dakagu, eta ez xiberrutz bakarrik, baizik eta gero braba dago. Zanet, gaur oso egitaro potente dago, nik oso ondo pasako, bihar ezakitza izango da nitaz, baina gaur behintzat, neri berriz gaur lana egita tokatzen zuri lan egita tokatzen zaizu. Turnoa dakatu goizeko 4:00 arte, beraz gaur txintxo. Kontzertuak ikusiko ditut, baina beste modu batean. Egingo izugu konpainia. Eskerrik asko. Gorkarekin goaz, beste pirataren bat edo kuadrillaren bat lehorreratu delako, Gorka? Beste kuadri batekin egin dugu topo, hauek bigarrenak uste dut izan diela, gorriz jantzita denak. Neskak, nolako izan da iritsiena? Hasieran pixkat zaila, baina gero, eta gero oso ondo. Lehenengo aldia parte hartze duzuena? Bai, pentsatzen genuen nola kostatuko zuela gehiago bateatzea, baina ni uste dut zailena dela nora honea iristea. Azkar okitu dugu, barka. Bai. Aizuen, neskak, nola egin duzu txalupa ze? Lehen egon gara batzuekin eta txalupa lapurtu dutela esan digute, nola izan da zuena? Zuena da? Gurea da! Vamos, una mierda! Oso simplea, ez dute lapurtuko hau, oso txarra da. Bueno, aurreko kolako bat lapurtu dute ere, orduan sorteunak izan zarete zuek. Eta nola egin duzu txalupa da? Bakarrik flotado batzuk eta gero zelo. Eta ya está. Bai, eta gero txurroak. Bai, azte momentuan betxandu dugu dena, zer uste genuen horrela ez zuetaren lapurtuko. Eta denak sartu zarete hemen txalupa txiki hori? Hiru gehatu gehatzean, bai, igerian. Baina, denak hemen gaude, así que... Xabin, azenlako piratak errapatu ditugun batzuk igerian, eta beste batzuk baltzetan. Urrengo urteetarako ere, espero gu hemen egotea. Bai. Oso ondo pasatu dugu, bai. Oso ondo, ingo dugu holan agur bat, gora Donostiako piratak? Venga, dieta! Oso ondo, eskerrik asko. Hortxe beste behin gazteak, animoso. Gorka, harrapatu behar dituzu pixka txalupa sendoagoa duten kuadrillaren bat, hor batzuk ikusi ditugu, eta jakin nahi dugu, zer moduz iristen diren hoiek ere horra, eta karabelarik ikusi ote duten, ez da? Karabelarik ez dakite hongoan, argi berdea eman digutelen ateratzeko, kalaberak behintzat asko ikusten ditugun pirata guztien artean. Jokin txista lapurtu diazu. Nahiko argitzen. Hau bertxolaria. Eske, beti gertatzen zaigu gauza. Hobe kalaberak gaurkoan, karabelak baino, eta karabelaren bat hor badago badian, beldurtu ere beldurtuko zen, hainbeste jenderekin hor urretan. Bai, ziurrenik hau izango da, ere Medusak Donostitik uxatzeko estrategia dian. Alare, lehen osain komentatzen zenun, ea baltsa sendoago bat dakan kuadrillaren bat topatzen dugu, baina horiek orokorrean esperientzia duen jendea izaten dianez, eta esperientziak ere erakusten dunez, oberen pasatzen den modua dala, hor meolloaren erdian egotean alik eta denbora gehien, segurazio oraindik ez ditugu topatuko. Bai. Hemen, esperientzia honek askotan, nik behin ikusen nebera portatil bat zekatela baltsa batean, zerbezekin, meriendarekin, esan, hauek ez dute kontxara iritxena, hauek neote pasa, atxalde osoa uretan posible baldin bada. Gero, DJ Bull famatuaren kuadrillare hortik handibiltzen da. Aurten ez dut ikusi. Ja, aurten nik ere ez ditut topatu, baina urtero horri biltzen dira. Bafle batekin, musika jartzen. Gure musikan dultzaina jotzen. Bai, hori egia da. Azkarregi iriste ere ez da komeni, Kontxako hondartzara, hor, tartean saltsa guztia galtzen duzulako. Kontxako hondartzara, eta orokorren bizitzan azkarregi iristea ez da komeni. Nola gauden, atzo ez zinen atera, ez da, Jokin? Bai, atzo atera. Abaita ere. Oso luzido ikusten zaitu, Batzutan itxuroso atera berretxetik.
maskara bat jarri, jendeari sinistarazi ondo zaudela, eta hortik aurrera... Mikrofonoa bat hartu eta konturatu ez zaudela ondo. Ez zaudela bat ere ondo. Bikote bertsolari, Gorkarena joan behar dugu berriz ere, pirata gehiago iristen ari direlako kontxara. Gorka, zurea da hitza. Hemen jarraitzegu kontxan, Maialen eta Iraiderekin, eta Xabi, markatu esatea, baina nik uste trukoa, ona, kontxara azkar heltzeko, dela, baltsarik ez eukitzea edo baltsa txarrak eukitzea, zer, oraindik, baltsa desenterik ez dugu aurkitu, eta hauek esate dugutenez, Iraide eta Maialen, baltsa gabe gainera heldu zaetela. Beste urtetan baltsak egin dugu, baina urtean gabeita animatu gara eta azkarrik itxi azkenen orduan ondo. Baina nolatan, zu ez ezate, igerilariak edo trebeak itxason edo? Keba, para nada gaina, baina bueno. Aurreko urten ez zitzaigun oso ondatera baltzakin, da horrela aurten esperientzi berri bat bizitzeko baltza gabe ateratzea. Nolako izan zen aurreko urteko esperientzia ba? Bazen genuen eta ginen da segitun pintxatu intzuen da orduan egin berri izan genuen trastokin orduan. Orantoko hau zitzaigun eta asko guztikin egin berri aurten ezer gabe. Aurreko urteko izan zen, aurtengo entrenamendua, ezta? Oia, gutxi gara ega. Urtia eta nik uste ja pixkanaka esperientzia egiala hartzen. Marmokarik ez dakit harrapatu zuen bidean edo ikusi zuzen baten bat. Gorka! Ez genuen baiet, baina suertez ez du horkitu, osake. Galdetu deba berba zode, baina esan dugu gaur etzea. Dela, osake, gusto, hobeto. Oso ondo, bikote, baskerrik asko. Gorka, entzuten aldiazu? Gorka, justu hori galdetu behar nienean marmokarik ikusi zuten, baina ikusten ari gara gainera sorosleren bat hor zure atzean, bandera gorria jarri dutela hor zure atzean, ondartzan. Beraz, uretara... Bai, ez dakit marmokengatik... Azeratzeko ondo, baina sartzeko agian gaizki. Ez dakit... Igual pirata gehiagin daudelako, Sabin? Hori ere izan diteke bandera gorria jartzeko arrazoietako bat. Bai, ezkerrazia egin digulako, eta hemen jai giroan gaudenez ikusi dugu soroslea zure atzean, bandera gorria jartzen, utzi ozula lanean, izan ere, zenba jende dago hemen atzetik lanean? Vale. Lasai. Bai, lehenera aipatu ditugu urpekariek, zenik bi aldiz hartu dut parte, eta batean laguntza behar izan genuen. Hemen portutik ateratzeko, eta urpekari taldea beti hortxe dago prest, laguntzeko prest, eta segurtasuna mantentzeko prest. Bai, garrantzitsuena batez ere oso ondo pasatzea, hori noski, baina hortaz aparte komeni zaigu beti ziur egotea, ez dela inorra egongo zauritua, ez dela arazorik egongo, orduan horregatik behar dugu horrelako infrastruktura potente bat, hori behintzat bermatuta egon dadin. Antolaketan ere bai, bilera ziten dugu Gurutze-Gorrikoekin, subiltzaileekin, hau dena ahalik eta seguruena izateko, eta ez beharrik ez gertatzeko. Ikusten ari gara, pixkanaka bakarrik geratzen ari garela, kai honetan. Jokintan eri kostatu zaigu honeaino iristea jendeakin burrukatzen, aurra jomarra, ez duguten uste pasatzen, eta bain batean hemen ez da inor gehatzen. Hori egia da, nerea gubiok nahiko dituta gaudela, ze hau irekitzen dugun bakoitzen beti bakarrik gelditzea. Jendeak ez gure ondoan egon nahi. Hori egia da. Hortxe ikusten ari gara, gazte jendea oraindik ere pixkanaka iristen. Eta bai, oso jai bizia da, uretatik mugimendu asko ikusten da, baina kanpoaldean ere, bai, ze jende asko mugitzen da, eta jarraipen guztia egiten diote abordatzeari, portua jendez gainezka zegoen arratsaldeko 5etan, eta pixkanaka denak korrika ospe egiten ari dira, helmugaratze hori ikusteko. Eta, bueno, astelehen arratsaldeko kontzertua izaten da urtero jendetsuenetako bat. Gobertzea beste urte batzutan, Pilotes Txerria, beste talderen bat, nik izaten nola jo, baina beste egun batzutan, gaueko kontzertutan ez dago hainbeste jende. Aurten tapeta loturia nik berdin espero, eta ni bertan egongo nahi. Nire naiz faltako, eta gainera, zuku diozuna, beti izaten dela kontzerturik jendetsuena. Egia da, oso Pilotes ekutu dituzula justo, eta egia da Euskal Herrian orokorren mariatxion batek jende asko mugitzen dula, baina gero ikusi dugu... Trikitilarion batek agian gehiago. Trikitilarion batek ere... Baina hortaz aparte, urtero errepikatzen den zerbait dela, independientemente zer talde dagoen, orduan nik uste gehiago dakala, zer ikusi gehiago dakala gure mugimenduarekin eta gaur egiten den guztiarekin, kontzertua berarekin. Bai, behin abordatzea amaitu eta jarraitzen duelako honek, elektrotxaranga batez lagunduta ere gerturatuko dira.
flamenkaraino, eta arratsaldeko 8etan, oker ez banaiz, puntu-puntuan, Tapia eta Lezuria. Ba, ordutegi zehatza ez dakit. Gu jasotzen ibiliko gara hori arte. Ja, lehenengo notak entzut ditugunean, esango dugu, venga, hau ja bukatzeko jumarko da, eta gozen korrika flamenkara berri. Baina askotan ez dugu okitzen erlojoa behiratzeko denborarik ere. Lanpetu ibiltzen gara beste goza batzen da. Hortxe berriz ere Mikelen irudiak, aireko irudiak, dronearen irudiak, eta pixkanaka tropela ari da, pixkanaka banatzen ere. Eta bai, ondo zenioten bezala, txalupa sendoenak atzean geratzen ari dira, badakitelako non dagoen festa ona. Hor trukoa ere bada, nik erabiltzen nuen gaztagoan izanean behintzat, benetako txalupetara gerturatzea, eta hor zerbait rakaneatzen saiatzea. Patata bat, zerbezatxorien bat, bitartean pixkat eskantzatu behaien boiara utxita. Bai, ze hor badian dauden bestelako itxasontziak, benetako itxasontziak ondo zenion bezala, hor ere jendea ikusten egoten da. Claro, eta horiek ere abordatu behar dira. Laguntzen baldin badute, ez da? Horiek noiz eta abordatuko ditugu isunik jaso gabe. Edo bintzat begirada txarri jaso gabe. Baina noiz baitola zerbait eman dizuete. Niri bai. Bai, tokatu zaizu. Bai, urte baten ikusi nintzen larri xamar, eta esertzen utzi zidaten, patata batzuk eman zidaten, eta gero piraguista batek lagundu ninduen pixkat, hola soka batetik eutxita kontxaraino. Bitza jende jatorrekin. Bai, jende jatorrekin nuen. Eskerrak. 25 minutu arratsaldeko 6ak izateko, eta pixkanaka ikusten ari gara Kontxako hondartza ere jendez gainezka jartzen ari dela. Baina oraindik ere geratzen zaie batzuei, pixka bat geratzen zaie oraindik ere lehorreratzeko. Giroa ere, esaten ari gara, nahiko ona tokatu zaigola, 25 graduren bueltan lainotuta, baina bere handirik ez. Gehien bat ikuslengatik esaten nuen, zeuretan egoteko, beroa ere ondo dago, baina ikusten egoteko. Eta garrantzitsuena, marea bajua horrela gutxiago imarrute igeri. Mate dut ontakeri badela, baina metro horiek diferentzia markatzute. Jendea zela oso nikatuta egirizan da. Bai, nahiko lasai dago itsasoa, ze urteren batean ere gertatu da, eguraldia ez lagun izatea eta nolabait aldatu behar izatea egitaragoa, urteren batean portuan bertan ere geratu behar izan zuten piratek, gaurkoan ez dugu aitzakiarik Kontxako hondartza konkistatzeko. Bai, aurten temporalik ez dago. Hortxe, emozioz beterik. Uretako pistolak hartuta, pozez Mangitoak, horatzen. garrantzitsuak baitare. Bai, antolatzeekin. Bai, ez da, mangitoak ere protagonista gaurkoan. Nik flotadoreri gabe ez zara bordatzea ulertzen. Gorka Granadorekin goaz berriz ere, ez dakit dagoeneko busti den Gorka. Gorka, norekin zaude? Xabin oraindik busti gabe, eta espero gu askoz bustitzea ere ez, barkatu esatea. Baina antolatze batekin gaude, Lorerekin arratsaldeon. Arratsaldeon. Lore, bueno, ikusi ditugu baltsak heltzen, oraindik batzuk ere falta dira, asko falta dira ere. Zer espero gaurko unetik? Bueno, hemen oraindik orduak gatzen zaizkigu ja dana josetzeko, baina pixkanaka jungo dira iristen, eta pixkanaka jungo dira ere horruntza beraien baltsak eramaten eta guk lagunduko diegu ere bai, eta zabor guztia ondo jasotzen. Hori galdetuko nizun ere, zein da hemen hondartza dukazuen egiteko antolakuntzatik, zaborra biltzea, laguntzea. Bai, azkenean balsak plastiko pila eta flotadoreak eta pale pilo bat, eta hori dena eraman barregu gero dago zaborreko kamioi bat, eta horrela sartu behar dugu dena, eta flotadoreak ere bai desintxatu edo pintxatu eta ere bai zaborretara bota, eta hori batez ere bideratzea jendea horruntzan. Lore, galdetu nizun ere, ea ze sentsazio, ze irudi ikusi duzun gaurko abordatzen honetatik. Ze ikusi ditut baltsa oso txarrak, ez dakit justo horien gara joan garen edo ze gertatuen aurtengoan. Bai, beti egoten dira asko lantzen dutenak eta gero daude bi flotagailu elkartu eta ja horrekin aurrera jarraitzen dutenak. Eta azkenean, niretzako esan hori da ideia berenaz, gero ez duzu inoiz aurkitzen zure balsa, sartzen zera edozeinetan, eta paleak pixatzen dute pilo bat, osake, asko zobeto pixkat kutrea izatea, eta asko zobeto iristen. Eta gainera ikusi egunagatik, hori dira lehenengoak iristen ere, orduan teknika txarra ez da? Ez, hori da modu berenaz, paleak hori ondoratzen dira, bustitzen dira eta pixu gehi hartzen dute, eta azkenean desastre da. Eta gero jasotzeko ere bastante okerra. Así que badakizu, aurrengo urteetako piratentzako ere, baltsa, eskasak eta nahiko horrekita. Ez dela beste bat lapurtu eta jazta. Oso ondo, Lore, baskerrik asko, eta Xabi eta ikusentzule guztiok, guk hemen jarraituko dugu piraten etorrera honetaz gozatzen eta dena zuei kontatzen. Hori da, jarraitu piratak ezagutzen,
baina ez zatu esan balsa oso txarrak direla, bestela agian bakarren bat asarretuko zaigu. Erronka atzako jogu gorkaria. Torren urtean ETV-ko lantaldeak atatzen duen baltsa bat, eta gure nivela igotzen zuen. Horre gorkarekin zegoena, Ubarreiak kofradiako kidea zen, ez da zuen laguna. Lore, hori da, Ubarreietako kide bat. Beti ibili da oso fin, eta oain ere, hoi eda erakusten. Argibideak argi ematen, ahotsa perfecto eukita. Ba hori, kide profesional bat. Horrelakoak ere behar dira, tarteka. Fundamento pixot jarren ezan jendea holakoa behar da, bai. Hortxe jarraitzen dugu irudiak ikusten. Beste neska kuadrilla bat, bati flotadorea lehertu zaio, hala ere lortu du iristea. Nekatzen dira, Pilo bat, nik horatzen nire lehen urtean urrengo egunean nitula agujeta batzuk. Sentitzen un paliza bat eman ziatela aurreko egunean. Hori askotan izaten da, agian, elektrolito gutxi hartu dituzulako egunean zehar, ez agian bezperan, ez, isotonikoa ezen zerbait hartzeagatik, akaso? Akaso bi gauzak aldi berean. Bueno, kuadrilla hau ez dakit zen bat ziren, baina uste dute ikusi ari garela, kuadrilla handia izango zen. Eta lehen aipatu dugu eguraldia, ze atzo iluntzean bota zuen zaparra da ederra hemen Donostian, Bota zuen. Blai eginda bukatu genuen askok, baina kontzertuak berdin ikusi behar ziren. Bai, ni altxalilin egon nintzen, lehenengo filan, eta bukaera epikoa izan zen. Ze kontzertu osoan zehar, emanaldi osoan zehar, eguraldiak aguantatu zuen, baina azkena bestian kriston euri zaparra da bota zuen, kazkabarra eta denak hasian trentsutsuan egiten, konga bat egiten euripean, eta oso irudi polita. Eguraldi txarrari aurpegi ona jartzen. Hoi da. Egia zen kabaret bezala oso desberdina izateaz gain oso politu zen ikusteko. Gorka, berarekin, bale? Altxalili. Ba, benetan, zortedunak ere bai hori ikusteko aukera izateagatik, ze ez dituzte emanaldi askoz gehiago eskainiko eta atzo hemen flamenkan ikusteko aukera izan zen, naiz eta eguraldia ez oso lagun izan. Gaurkoan bai, badirudi ateri eutxiko diola berriz ere. Eta hola hobe, Tapia eta Leturiarekin dantza pixka bat egiteko, gero sueltoan. Suelto eta agarratuan, tokatzen dana. Bai, bueno. Hoi, esan batzuk gustatzen zaila pixkat urte osoan zehar juten dira, hori, nik ikasikot bailes latinos, nik bailes de salon, nik ez dakitze. Gero demostratu beharra dago. Begida, irudia bere nahiko ikusgarria ez, itxasgora esaten genuen bezala atzetiken ari da Kontxako Hondartza hartzen, hala ere ikusle asko ikusten dugu hor, beti aipatzen ditugu turistak. Zer esango ote duten, zer pentsatuko ote duten, ulertuko ote duten honen helburua, aldarria, ez dakit, zer pentsatzen duzu ezuek? Precisamente, gustatzen zaigu egin batean turistak hiriak horregotea, ze simbolikoki badaka nahiko pixu, ez, pirataz betetako baltsa kutre batzutan, baltsetan etorritako pirata kuadrilla izugarri bat azaltzea, girientzako pentsatuta dauden festa batzutan, hor erdian abordatzen, horrek badaka nahiko simbolismo. Baina, turistaren bat baduen alboan Gorka, berriz ere zurekin goaz? Bai, kurioso da gainera, ari garelako lehen elkarrizketatutako horiek orain Hondartzan ikusten, eta ematen du, funtzionatu diela aurtengo baltsa egite horrek edo, ametsekin, zuekin egon gara lehen, zueldu zara kuadrillako beste inor ez? Ez, egerian etorri naiz, zeren gure baltsa horatu digute eta puskatu egin da. Eta esan, minimo egerian iritsiko naiz, eta, iritsi naiz, ez da gutxi. Eta zue gainera aukeres banago, paleekin egin duzu baltsa, ezta? Bai, gauza lotu ditugula sokekin, zeren ez genitun bridak, eta paleak zeuden pixka bat guztiak, eta uste dut diela, eta azkenean gu ginen ja 14, igo zaizkigu beste 5, gure baltsa ez du izan. Urrengo baterako esango dizut, hemen gabe ikusten flotagailuak ari direra heltzen, paleak ez, así que urrengo urterako ere apuntatu. Bai, urrengorako saiatuko gara pixka sinpleagoa, uste genuen paleak izango zela ideia ona, eta, una resultado, así que hori dago. Eta besteengandik esperantzari badaukazu helduko diren edo pixkat bidean gaituko dira? Iritsiko dira, bai. Bere besoekin
Agian barkorik gabe, ez da paretik gabe, baina, bueno, beraiek espero beti iristea, zen bestea bakarrik egituko naiz. Eta zure esperientzia, zer meuzkoaz, esan diazu, portutik ona badagoela tarte bat igerian ere. Bai, azkenean lehenengo zatia batxetaraino badiru ez ez, baina nekatzen zea, eta gero azkenean portutikan ez bazea ateratzen, zen ni portuko irteran ja, hemen hortikan, honea, igerian, eta badiru ez ez, baina kilometro bat agian badago. Eta kilometro bat igerian, azkenean, zati bada. Ez da txantxa basorionak, ona heltzeagatik, eta eskerrik asko, eta bueno, guk hemen jarraituko dugu, jende gehiago elkarrizketatuko dugu, eta jende gehiago bilatuko dugu hemen, aber denak iristen diren, eta ben, ametsen kuadria ere ona heltzen den. Bai, oraindik ere ikusten dugu, hemendik ikusten ari gara, batzuk oraintxe hortxe uretan kieto daudela, presarik gabe, Gorka, beraz, hor geratu hartuko zara pixka batean, oraindik ere, entzun ere, ez dugu gehiagi entzuten begira zegiroan. Ze jatorrak, Ados gaude beraien aldarriarekin, piraten bizitza berena. Unkitzu egiten zarte, irudi hauekin, Jo, eski nik aspaldi ez nola abordatza ikusten nola hain gertutikan. Hain gertutikan diot kontxatikan, hemen irudiak ikusitugulako normalean ja ni ordu hontako egoten naiz pale guztiak jasotzen, intxabelak pintxatzen. Aber gustatu hartzaizuen alderdi hau, eta hemendik aurrera nirekin egoten zareten urtero, hemendik ondo ikusten dugu. Zigor hauekin. Bai, bizta privilegiatu da azkagu. Eta gero pasamos a Euskal Aventura. Ze mozorro zer eman horrek? Langostino bat, ezta? Otarraixka batena. Mozorrotuta ere jendea animatzen da. Jak esparru bat ere ikusi dugu. Bai, lehen ikusi dugu. Gainera oso kurioso izan da, ze gure ekide batzuek, traganarroek, bideo nahiko grazioso bat egin dute, Jak Esparroek, badakizue korritzen dula oso modu karakteristiko batean. Eta horre bilidea bere inguruan horrela korrika egiten, deak pixkat nazkarpegia zekan bitartean, esaten, nahiko da bromarekin, ez? Bueno, eskatu diegu eta lortu ditu. Ikusleak eskatu dizkiogu Gorkari eta okerrez banaiz hor ikusle moduan egon den bakarren bat duzu alboan, Gorka Granado. Zuk eskatu eta hemen dauzkagu, Xabin, denak zuentzako. Hemen ikusle batzuk, gaurkoan, abordatzea ikuste datorri zaretenak, zer meuzkoa abordatzea ikusi duzue? Oso polita, jende asko eta ambiente oso ona. Aizu, eta gainera, esan digutenez, Euskara Aventuran ibili zarete zuek hilabete osoan, zer iruditzen ez zuego horrago, Euskara Aventura edo abordatzea? Bueno, Euskara Aventuran aborda ja egin genuen orduan, Euskara Aventura. Euskara Aventura, ze gainera hemen behintzat garbi doa zuretatik. Euskara Aventuran ez gindazen hain garbi hemenditik. Eta gainera, lagunak ikuste datorri zarete ere, eta hemen dauzkagu Euskara Aventuran ibiliren eta abordatzean parte hartu duten gazteak ere, zer moduzko esperientzia? Bai, oso na, primerakoa. Lapurtu digute balsa, baina bueno. Iger histori gara eta jazta. Hori da kontetan da bena. Lehen ezagutu ditugu batzuk ere, baltsa lapurtu dutenak. Ordan igual zuena izan da lapurtu duten baltsa ere. Bueno, guk ez dugu ikusi bidean, ez dugu ikusi. Ez. Ba, igual ondoratu da zuena. Pues igual. Lapurtu ezkue, baina euran lagunakin gara eta orduan gero errekuperatu du. Zuen lagunei ere galdetu dira, zer da gogorragoa? Euskara Aventuran parte hartzea edo abordatze honetan egotea? Euskara Aventuran ikustetan poiekin da horra azkenean egunak, hemen laster pasajaku eta ondo pasa dugu. Aizu, eta zuek ere imaginatzen dute Euskal Herriko punta batekoak izango zaretela denak, nola elkartu zarete baltsak egiteko? Bueno, WhatsAppetik hitz egiten eta gaur batu inga, eta hortxe hementxe. Bai, huria. Bai. Nolakoak izan dira zuen baltsak ba? Azkeneko momentuan, flotadore batzuk erosi du, soka batekin lotu eta aurrera. Zinta pixka lotu dana eta listo, tauretara. Oso, ondo, eskerrik asko. Eta Xabin, eta ikusentzuleak, badakigu, flotadorerik Donostian, ez dela gelditzen ikuste ditugu denak flotadorekin, espadako asuntoa ere bada flotadorena. Eta hementxe Euskal Aventurakoak abordatzea bukatutzat eman dutenak. Zein bidea, haze uda pasatzen ari diren gazte horiek. Ura! Haupa gazteak, inbidia pixkat ematen dira, gazte hauek, eta duten ilusioa, eta haze uda pasatzen ariko diren. Ilusioa, indarra eta dana, Euskara Aventuratik bukatu eta zuzenen azten nagusira. Gaina, urtero ditugun gonbidatuak gira, ez dakit pertsona berdinak gire, baina urtero Euskara Aventurako taldetxo bat, jatorra, alaia, eta goztada bada Euskara Aventurako gaztetxoak hemen ukitza urtero. Eta jarraibia zatela etortzen, hainbeste urtez. Oida.
ez da geldialdi txarra, Euskal Herritik zehar ibilita, Donostian geldialditxo bat egitea, gaurko egunean, abordatzea bertatik bertara bizitzeko, ikusteko esan behar nuen, baina hauek animatu dira eta uretara ere sartu dira. Arratsaldeko 6ak izateko 10 minutu geratzen dira eta hemen jarraitzen dugu, zuzenean, gu Donostiako portuan, piratak gehienak ja Kontxako hondartzatik gertuago portutik, baina esan ari gara batzuk geldirik daudela. Hoiek ez dira iritsiko gaur. Hoiek Tapia eta Leturiara ez dira iristen. Agian iritsiko dira, baina bustita. Lehortzeko denborari gabe, hala ere badago jendea oso antolatzen dula, eta ja hor Kontxan bukaeran eukitzen dula, motxila bat, toaiekin, ezakize, aldatzeko arropa, hori ja infrastruktura oso potentea da, gainontzeko hilkorrentzako, ez? Baina holako jendea ere badago. Hori ere pentsatu behar da, aurretik, ze behin amaitutakoan, zer, Gorka, ikusi zaitut, zuzenean gerturatu zarela, oraintxe lehorreratu den gizon baten albora, nahi bali baduzu hartu hitza, Bai, kontatu, zer moduz iritsi den. Bale, bai, hartuko izut, Xabi. Ze ikuste ditugu hemen, igual, veteranoenak edo? Segurazki bai, segurazki ja urtea dara magu ateratzen eta ona! Bueno, Xabin, veterano kuadri bat, nolako izan da gaurko abordatzea? Izugarria, jende pila bat, ura eharra, eta oso ondo giro oso polita, eharri oso ondo bazkaldu dugu, eta primeran. Egun osoko plana izan darduan? Bai, noski, oraindik ez da bukatu eguna. Lehenengo aldia ez da, parte hartze duzuena, nolako izan da, zenbat urte eramazte parte hartzen edo? Batzuk urte gehiago, beste batzuk gutxiago, baina desente, urte desente. Urte desente zema da? 10 bat. 10 bat bai. Oso ondo, eta gaurkoa zer meuzkoa, berezia izan da edo? Polita ere, berezia, beti dago, aurten ekarri dugu gure maskota berria, zerena flamenko arroza. Bira. Bai, oso ondo etorri da gurekin, ez da galdu. Eta gaurko plana zein da orain abordatzea bukatuta, zer da gaur egun zuena? Guain dutxatu, gero earki afaldu eta kontzertura. Tapia Teleturia daudela esan digute, así que galdu gabe ez da. Galdu gabe hori da. Guaindik astea luzea da, osea que astelera da eta aguantatu behar da aste osoa. Oso ondo, eskerrik asko eta ondo pasa. Ze poza, hortxe, veteranoenak ez dakigu, baina veteranoak bai, adituak bai, eta profesionalak, ze goizetik esan du plana abiatu dutela, beraz ez da bakarrik abordatze hau, baizik eta bazkaria, gero afari eder bat ere egin gomen dute, ezin dira kexatu, Egunak askorako ematen du, badago jendea erabakitzen duna, danborra da egunean adibidez izugarrizko bazkari eta afariak egitea, beste batzuk nahiago dute piraten abordatzean egin horrelako gauzak. Así que, bakoitzak depende ze pixu ematen dira, baina guretzako desde luego argi dago, honek izugarrizko pixua duela. Urtetik urtera pixu gehiago hartu duena gainera, eta aste nagusiko ikur ezagunenetakoa bilakatu duena dudarik gabe. Hortxe beste kalabera bat, ez karabela, kalabera, lore eta guzti. Abordatzeko FPA. Abordatzeko FPA. Abordatzeko flotadore pila. Agian palea nunbaitetik hartu dute eta nolabait zerbait idatzi diote eta aurrera hauek ere. Jendeak ere arrauna galtzen dut edo zer gauzarekin saiatzen da aurrera egiten, baina... Hortxe ikusten dugu bat, bai. Arrakasta gutxirekin. Beste batzuk ere esan dute, hankak erabili beharko zituztela motor moduan, ez zauketelako palarik, ez arraunik, ez ezer. Jarraitzen dute hortxe hondartzara iristen, oinez, nekatuta ere bai, dirudienez batzuk. Dutxa hon bat, orain, lehortu. Dutxa hon bat, merienda hobeago bat, eta jarraitzera. Baina esan dugu zela, hau karrel luze bada eta igandera arte ditxe, da? Honek ez daukatenik, aste osoan jota fuego.
Piratek ere baduzue egun bat, ez da? Aste nagusi honen barruan. Hori da, aste azkenean. Etzi izango da. Aste azkenean, ze plan duzu ordurako? Plana zehatz-mehatz leheno kontzertuekin esan dizugun bezala, egitaragoa nik behintzat ez dut begiratu. Nik goizean turnoak orduan goizean ez dakit zer dagoen, baina gero badakit bazkari pirata dagoela, elektrotxaranga... Importantenak badazkizu. Eta gero garrantzitsuna playback txapelketa. Bueno, orain itzengo dugu playback txapelketari buruz. Gorka berriz ere zurekin gu hemen playbackari buruz aritu behar gara eta. Hala da, orain ikusle batzuekin egoteko aukera dukago, baltsak heldu bitartean, jendea dagoelako ikusten, hondartza bete da, eta ben gaude familiatekin, Nagore, bi alabekin, arratsaldeon. Ez dakit urterako plana den, gaurko egunean gona etortzea. Normalen etortzen gai ikusten lehen garai batean parte hartzen, baina alabako kinitunetik guain aborda txikian egiten dugu, umen egunean, da nire ikustea etortzen gara beti. Eta ze oroitzapen daukazu parte hartzen zenuen urtegietakoa edo nolako izaten zen abordatze egun hau? Egun berezia, oso ondo pasatzen gendun, da beti azken momentu genuen modu baltsa bat montatu, eta pixkat gara hortan prekarioa izaten zen gaur montaje handiagoa egiten da, baina ondo. Batzuk ezagutu ditugu ere, hondartzara heldu ere kasi ez dienak egiten, ez dakit zuen kasuan ez baita izan den, edo? Suertez, urtero iritsi ginen, bai. Noiz baita hori arriskoan egon ginen, marean arabera, edo izan arabera batzutan igual beste aldera bidaltzen gintulako, baina baita suertez urtero iritsi ginen da oso hori gaina. Donostiarrak zaite zuen, ez da? Imaginatzen dut ere polita izango dela, noiz baita ere baten bat heltzen ikusiko duzuelako, edo hor zabetelako zaila ber, ea baten bat ezagutzen duzuen, edo? Bai, jende hola ezaguna ikusten nahi geha, hilo bare bai parte hartzen nahi da eta bere bila gabiltza, guandik ez dago lortu ikustea, ez dakigu igual iritsiko ez da, baina... Eta nolako ari zarete bizitzen aurtengo, aste nagusia, abordatze egun hau, jende asko ikuste du gaurkoan, nolako izatek ari egun? Ondo, gaur goizen egia zen, oporretatik bultatu berri gaude, eta justo gaur lehenengo eguna festetakoa, eta besti gabe oso guen atxalden etorri gau ikustea, gero ja jarrituko dugu plan bereziak egiten datozen honetan. Oso, ondo, eskerrik asko, eta ondo pasa. Eskerrik asko. Sabin, guk hemen jarraituko dugu, baltsak etorri, eta gu haien gana joango gara ere, eta ikusleen gana, eta denekin egoteko aukera aukiko dugu, seguro. Donostiar batzuk hortxe ikusle moduan izan direnak, oporretatik etorri berri, baina jakin badakigu Donostiarrak bakarrik ez, Euskal Herri osotik gerturatzen dela jende asko, gaurko eguna bereziki bertatik bertara bizitzera. Arratsaldeko 6ak izateko 2 minutu, aurrikusita zegoen moduan gehienak iristen ari dira. Eta laizter utziko zaituztet zuei ere bertara joaten. Eskertuko duzu. Giroan berriro porkendu adizatzen bizkatxa bat. Hala ere, gu 6:30 arte hementxe izango gara zuzenean, gero agian gerturatuko gara zuengana. Tapia eta Leturia erakusteko aukerarik ez dugulako izango, baina gu gozatzeko bai. Hori seguru bai. Eta elektrotxaranga aipatu dugu, eta hori ere bilakatu da tradizioetako bat, ez? Behin amaitutakoan, elektrotxarangari gerturatu, eta kalejiran etortzea. Hori da, elektrotxaranga, txita, DJak beti dago zer kalejira moduan juteko hondartzatik berriro kaira. Azkenean musikarekin girotutako zerbait egitea da ideia, jendea azkenean musika dakazunan de por medio errezago mobilizatzen dezunako, eta horrek laguntzen dut denak leku bere eramaten, denak flamenkara eramaten, eta ja berriro epizentroa, gaurko epizentroa flamenka bihurtzen. Azkenean hori bai da interesatzen zaiguna, ez? Gure egune izatea jai eredu desberdin honen epizentroa, eta horrela pixkan laguntzen dut ez, baizu. Urtero, funtzionatzen duenarekin, aurrera. Aurrera goaz orain berriz Gorkarekin. Haze lan fina egiten ari zaren Gorka, zeinekin zaude orain? Beste kuadrigatekin gaude orain, hauek bai palez osatutako baltsarekin heldu dira hondartzara, Kontxako hondartza honetara. Ez dakit nolakoa izan den iritsiera, konta iguzu, Hasieran kostatu zaigu baltsa aurkitzea, baina esfortzurakin eta guztiekin laguntzakin,
atera gea eta poliki, pues iritsi gea. Ikusi ditugu ere, flotagailuz betetako baltsek arrakasta izan dutela gaurko egunean. Zuena, bueno, nahiko establea bera izan da egia, no? Bera azkena etorri da, bera azkena. Azoparranda eta loin bartzen, gero hemen guztia emateko, eta hori, gustura eta oso pozik baltsa hemen. Karo, beste gainera egite denean asko sobeto. Bai, hori beti. Eta norri izan da baltsa egiten ibili dena? Zuek bai? Guk, beraiek bi, bueno, bost lagun egon geha. Eta bueno, ordu batean jain dugu, ondo flotatzen du eta bea, iritsi geha. Goizeko 9 terditan, Goizeko 9 terditan ja hemen? Hemen ginen, bai. Eta lehenengo urtea da parte hartzen duzuena edo? Hirugarrena. Duela 3 urte lehenengoak iritsi ginen, bambuzeko boltsa batekin, baina bueno. Gaur, bale. Gauza izaten da, gaizki hasi eta gero onera joatea, baina ez lehenengo urtean, lehenengo heldu eta... Esperientziakin hobetzen duzu, eta bueno, orain ja, lasai iristen geha, eta pozik gainea. Zuen kasuan hobetu, zuen kasuan txarrera jo, ezta? Lehenengoak heldu bazineten, aurten ja, batzuk pasa iraia dagoeneko. Bueno, bai, baina, bueno, guk ere, pues, demora pixkat gehiago nahi dugu lagunekin, besteekin abordatzen, eta, bueno, horrela pozik gabe. Oso ondo ekipo, eskerrik asko, eta ondo pasa gaurko guna. Guk hemen jarraitzen dugu, portuan, iaia bakarrik, eta hor geratu zaigu airean playbackaren gaia. Aipatu duzuelako, etzi piraten eguna izango dela, eta egitarauaren barruan playback lehiaketa dagoela, eta ez omentzaizu gustatzen zuri, hainbeste playbacka? Ez, hori ez da kontua. Gustatu bai, eta ikusteko marabila izugarria da. Jendeak asko kurratzen du, izugarrizko dantza, koreografiak, performance oso potenteak egoten dira askotan, mozorratuta eta najuten da jende askotan. Kontua da, precisamente horregatik, ez dean ez uste denbora nahiko izan dudanik gandorazko ez prestatzeko, aurten denezela aterako. Asteak daramatzat, bai, asteak daramatzat jokin komentzitu nahian, eta asko kostatzen ari zen. Nik konbentzitu den entorren jatxetik. Arazoa da, bilerak, txandak, gauza ugari. Jokin ez askusan, ni atzo animatu nintzen playback talde batera eta atzo montatu genuen dena, orduan gara izan eta bi egun. Beraz, nerea zuk bai hartuko duzula bat. Bai. Bale, uste nuen proposamen atela biak elkarrekin ateratzeko. Bueno. Hori ere proposatu dizun eta zentzen dira ez. Hemen saltza dugu. Baina, bueno, Gorka, hau entzuten nahi ez dakit entzuten gaituzun hemen saltxan gaude, zu zein egin zaude? Xabi, beira, ezinezkoa da, abordatzea etorri eta ez bustitzea, guri etokatu zaigu bustitzea, eta hemen daukagun kuadrilla honi ere, gainera piratez etorri zaete, bueno, orpeia bintzat margoztuta, ezta? Bai, hola etorri geha oso animatua. Aizue, Piskat faiatu digu, baina besteak baltsarik ez dut ikusten hemen, ez dakit nola heldu zareten gaurkoan? Igeria, eta sokorristekin. Bai, lagundu digute, atzeko... Zalun ekarri gaituzte beraiek. Osea, igerian, nolako izan da igerien egin duzuen bidea, badira metro batzuk, eta... Oso horra, nekagarria. Bai asko kostatu zaigu. Baina, iritsi gero. Baina, ezen eukaten prestatuta baltsarik edo? Bai, baina lapurtu digute eta ordo. Iritsi gera eta hartu dugu beste bat, gurea zegoen pixka bat atzean. Orduan gurea ez dugu ez da ikusi. Orduan, ideia honena izan da, igerian etorri, eta ikusiko da gertatu. Hori da. Eta gainera, improvisatu. Oso ondo, lehenengo aldea parte hartzen zuena edo? Bigarrena. Eta aurreko urtean, espero, hobeto joan izan zuen. Bai, aurreko urtean hobeto, iritsi guten aurrekoan ja bukaera, baina iritsi ginen honean jo. Gure txaluparekin, bai. Oso ondo, ekipo. Bueno, eskerrik asko, eta saben, guk ere hemen jarraituko dugu, pirata gehiagoren zai, baltsetan aberra etortze diren, igeria, ikusiko dugu nola datozen urrengoak ere. Ikusiko dugu, pixkanaka ikusten dugu zu ere bustitzen ari zarela, oso ondo, Gorka, bikote ez dakit, nik batetik playbackarena utziko nuke, nik ikusten zaituzet Txomin Artola eta Maia Zupiria bezala. Planteatu oraindik ere garatzen dute. Lourdes Iriondo eta Xabier Lete igual. Edo Tapia eta Leturia, ojo, Edo Tapia eta Leturia.
Beste aukera bada. Bueno, incluso Ramon eta Kajal bezala, ez? Bueno, droneko irudiak ikusten ari garen bitartean, hainbeste gustatzen zaizkizuen irudi hauek. Normalean piratek ez duzuelako aukera irudi hauek ikusteko. Hemen egoten zaretelako, etxetik agian ohituago gaude irudi hauek ikustera, aizue mila esker gurekin izateagatik, eta zuen esperientzia gurekin elkarbanatzeagatik, orain askatuko zaituztegu, ze okerrez pagara lanean jarraitu behar duzuen. Kaian baltsa, naufrautako baltsa asko gatzen dira jasotzeko, eta hori da gure lan orain. Jokin de Miguel Salaberria, zu hor rampa ingurura? Hori da, guain, hemen inguruan gehatu diran, baltsa baino gehiago urpekuntziak jaso eta zakarreta botatzera, dana txukun utzi arte. Albiste hon bat emango dizut, Jokin, hemendik ikusten ari naiz, gehienak ja kamioian sartzen ari direla, zu iristerako lan handienak amaituta da. Bai, berandu noa, orduan alde hortatik behintzat lanaren zati handi bat egin dago iristen izan dugu. Nerea, zu berriz, beste aldera. Bueno, bikote, mila esker, ondo pasa eta zorionak egiten duzuen lanagatik. Jokin de Miguel Salaberria eta Nerea Ramirez, mila esker. Zuei. Oso ondo segi, mila esker. Arratsaldeko 6:06 minutu, oraintxe gure errelojuan behintzat. Eta oraindik ere hemen jarraituko dugu, honek baduelako jarraipena oraindik ez da amaitu hemen festa. Eta ikusten dugu hor nahiko lasai daudela pirata eta kortsario batzuk, nahiko lasai presarik gabe esaten ari garen bezala, baina egia da gero eta gutxiago geratzen direla hor uretan. Eta begira, Jokin eta Nerea joan bezain pronto, beste norbait eseri da hemen nere alboan, Maialen Sortzabal bere, arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz gara? Ongi. Bai? Bai. Eskerrik asko guregana gerturatzeagatik, ze jakin badakit, lanpetuta egon zarela, orain minutu gutxi arte entzuten ari ginelako zure ahotsa. Bai, entzuten zen hemendik. Asko. Bai, bai. Irratian egon naiz, goizta etxalde, goizean muntaian zehar giroa jartzen, eta arratsaldean, txupina eta maki eta, beste 11 kontu eta tontakeri botatzen. Eta oraintxe hemen, bai. Zer moduzkoa, erresa da, hemen giroa animatzen egotea goizetik? Bai, goizean 3 txanda egoten dira, eta nabari da, lehenengo txandan pixkat lo iristen direla, bigarren txandan ja animatzen, eta ja 3. Bazkaltzera juteko gogotsu denak, bai. Maialen, zer moduzkoa izan da gaurko abordatzea, hemen behintzat portutik ikusi duguna? Txukuna izan da, esango nuke, bastante garbi, ikusi dut ere, ni goian egon ez, hor justo bestaldean goian. Bai, gure parean hor gaikaldean. Bai, hori da, eta egia esan goitik dena oso ondo ikusten zen, giro bikaina, elkar laguntzen jendea. Egia da, sarrerak, beldur puntu bat ematen dula, basatia da. Baina, etengabean aritu geha errepikatzen, elkar zaintzeko, ondokoak laguntza behar baldin badu edola, preste egoteko beti, eta hori errespetatzen den zerbait da, eta nik uste horregatik funtzionatzen dula ondo, eta horregatik ateratzen dela ondo hau. Bai, ze behar da, esaten ari gara 1500 pertsona inguru egon direla gaur, hemen inguruan behintzat ez dakigu zenbat iritsi diren uretara. Hori ja ez dakit, nik ez da. Eta horietatik zenbat iritsiote diren ondartzara begira, orain flamenka inguruko irudiak ikusten ari gara, esan ari gara, jende pila batzen hemen portuan, pixkanaka kontxaldera joan dira, eta orain bueltan itzuliko dira jaiarekin jarraitzera. Hori da. Besteak beste Tapia eta Leturia ikusi behar ditugulako, ez da Maialen? Hori da, bai, goizean zehar ja egon gera abestiak errepasatzen, playlistean jarri ditugu denak, eta orain DJ Tritona egongo da orain bertan kontxatik flamenkaru, hori da, kale jiran, pirata guztiak eramaten, eta gero Tapia eta Leturia. Iragarki batzuk ere sartu behar ditugu, Maialen, eta hoien ostean berriz hemen izango gara, zuzenean Donostiako portutik. Primera. Eskerrik asko. De nada. Ane!
Ane! Esan lehenuo. Nik ordetzen zu. Vale, eskerrik asko. Daniel, pero increíble que haya llegado. Starling. Starling, ¿no? Pero que no se ha soltado, se ha reventado. Que sí, que se ha reventado. Que nos quedamos aquí, hasta fin de programa. Ane, hemen geldituko garela. Bukatu arte. Después de publicar, ¿cuánto queda? Vale, ustedes hay que enseñar la mierda que queda. ¿Camiseta de? Bai. Anai esan diot, ¿qué te parece? En plan, esatia, eta hemen geratzen da nahi da, no sé qué, se pasatzen da hemen, eta bere da. Vale, y ha dicho bien. Vale. Yo en cámara lo tengo todo bien puesto. Betean piratek antolatutako abordatzeaz gozatzeko beste behin ikusten ari gara oraintxe irudietan Kontxako hondartzara gerturatu direla gehienak. Maialen, nik esango nuke ja gehienak iristen ari direla edo iritsi direla ja da. Bai, niretzako zaila da ez iristea. Bai, asko komplikatu hartzaizu abordatzea ez iristeko. Urte baten gogoratzen dut, ja gazteago ginela, haize olako arrotz bat sartu zen eta bukatu genuen denok hondarreta erontzuten. Eta eskerrak pirauei eta hemen laguntzen egoten diren itxasontzie, itzuli ginen jadenak erranparuntz, baina gaur giroa oso bare dago. Gaur oso bare, bai. Eta nik uste dut, iritsi nahi ez duen, iristen ez denak nahi ez duelako dela. Hori ere esaten ari gara, ze hor badian geratzea eta behintzat denboratxo bat hartzea hortxe ondo pasatzeko hori ere garrantzitsua dela. Ez dela lehenengo iritsi behar. Bai, niri emedia mandidate, urak itxura hona du, bai. Maialen, humoregilea, gideilaria, aurkezlea, komunikatzailea, pirata ere bai. Bai, noski. Eta piraten antolatzaileetako bat, urte guztian lanean ari den horietako bat. Batzuk gehiago. Batzuk urte osoan zehar lan gehiago egiten dute nik baino. Egia da, justo orain oporretan nagoela, askoz gehiago inplikatu naitekela aste osoan zehar. Baina bai, egia da urte osoan zehar prestatzen den zerbait dela, abordatzea eta egitarau osoa. Ja, abuztua bukatu eta iraian biltzen gera, ontziola deitzen diogun bilera ez zoragarrietan, eta ja horrazten gera hurrengo urteko guztia antolatzen, bai. Beti gertatzen den bezala jai guztien atzetik dagoen lana askotan ez delako ikusten, baina jende asko dago, talde asko, kofradiak, bestelakoak, hemen hau ikusi ahal izateko lanean aritzen direnak hilabete luzez. Bai, eta zer esanik ez gaurko egunean, gaur kaira begiratu eta txaleko... Barkatu Maialen, moztu behar dizut, Gorka Granadok beste norbait ere lortu duelako. Gorka, zeinekin zaude? Horrela, Xabin, hondartzan jarraitze dugu oraindik,
eta begira ze irudi bitxia aurkitu dugun, hemen kuadrilla bat, azken baltsak dira heltzegari direnak, Eta hemen kuadrilla bat, deskansatzen haien baltsan edo, arratsaldeon zer moduz? Ondo, bueno, hasieran ondo, gero volkau intzaigu eta desmontatzen hasi da barkua, baina, bueno, ondo pasa dugu. Ederki zabete hemen eserita? Bai, ja deskantsatzen, bai. Aizu, ikuste dugu, bambuz betetako baltsak zuela, gaurkoan gu behintzat lehenengoa da bambuekin ikuste duguna. Nolatan ideia hau, edo? Ez, bazanekin eske erruberakin egitea pentsatu genuen, eta gero soporte pixka jartzeko bambuak gehitu genitun, eta ez dakit, erdizka funtzionatu du, baina, bueno, ondo. Eta gainera, nire lagun baten baserrian aurkitu genituen bambuak, eta berak egin zuen lehen gortuten baita bambuekin horrela, eta saiatu genuen, baina, bueno, ez da oso ondatera. Aizue, baina ondo prestatuak edorri zaite, baserritik bambuak hartzeko, gero hau prestatzeko, kontzera ere heldu zaite, ez dela gutxi? Bai, bueno, pixkat kostata eta, baina, bueno, azkenean ondo. Igeri asko egiten, baina ondo. Igeri egitea ere tokatu dizuen? Bai, denbora guztien arrastratzen, pero bueno. Arduan, zuek ezaite baltsa gainean, Juan. Baltsa eraman duzu zuekin batera atzera. Bai, hasieran bakarrik igogea gaina eta gero volkauin zaigu eta gero ja baltsa arrastratzen. Etorria, igeritan eta arrastratzen. Oso ondo kuadrilla, eta gaurko plana zein da? Zer da gaur egun zuena du? Bueno, orain nire etxera junt aldatu eta gero, gero ez dakit, atera pixkat gauean edola. Oso ondo kuadrilla, mila esker, ondo pasa gaurko eguna, ondo bukatu, eta guk, hemen jarraituko dugu, azken baltsak adira, helduko dira hemendik gutxira, beraz, hemen segiko dugu kontxak ondartzaroetan. Ea harrapatzen dugun azkena iristen den hori, lehenak harrapatu ditugu, ea azkenek zer dioten, eta bitartean ikusten duzue pixkanaka flamenka gunea ere betetzen ari dela berriz jendez, Maialenek zioen bezala, orain kale jira, jendetsu hori izango delako, eta pixkanaka kontxako ondartzan dauden guzti horiek gerturatuko direlako flamenkara. Hori da. Bai, giro polita sortzen da, ibilbide horretan zehar. Maialen, zenbat urte hartu duzuzuk parte uretatik? 10 bat bai, oso gaztetxo ginela hasi ginen, 16 urtetik aurrera parte hartu daiteke. Eta urte batzuk utzi genuen ura antolatzen jartzeko, baina bai, urte desentetan. Eta zen mozko esperientziak izan dituzu. Zuek zarete txalupa onak montatzen zituzten horietakoa, ala azken momentuko flotadore eta mangituekin ateratzen zirenak. Askotan gertatu izan zaigu, kriston txalupa montatu izana, eta gero, arratsaldean ez aurkitu izana. Hori da askotan gertatzen dena hemen. Bai, norbait aurreratu eta beraiek hartuko zutelako edo dena delakoa. Eta, kasu horretan, alden moduan kontxara iristea. Baina bai, gauza interesgarriak montatu izan ditugu, Gero erabili ez, baina montatu bai. Bakarren batek agian erabiliko zituen. Bai. Ez da, erresa lehen esaten ari ginen bezala, lehenengo irudi horietan ikusten da jende guztia uretara sartzen ontziak harrapatu nahian, baina batek ez dakit non dagoen bere ontzia, ez badu ondo identifikatu. Claro. Ez dakit sinadura bat jarri behar den, ondo zerbait jarri, adierazgarria, gurea dela esateko. Bai. Bestela beste korsario bat etorri eta kendu. Hori da, eta ikusi dira, ikurriña eta bestelako elementu bereizgarri asko, baina hori jende asko egin du. Beraz, elementu bereizgarri horiek azkenean antzekoak ziren, eta, bai, komplikatzen da hor, momentu zaila da hori. Bai. Behin portutik aterata, lasaiagoa da ibilbidea, baina hasiera. Bai, aurkitze ez ezagun bat, auzokoa, ez dakitze, egin lekutxo bat, jugea batera, ez dakitze. Bai, giro polita sortzen da, lagun asko egin izan ditu nik. Bai, abordatzen, bai. Hor saretze bat sortzen da. Agian bakarren batek ligatu du, aprobetxatu du abordatzea, eta agian bikote bat izango da hor abordatzen ezagutzen. Ziur baiet, bai, nik esango nuke, gaur ziurrenik norbaitek ligatuko zula. Ea, ala den eta gaurkak harrapatzen duen horro ondartzan. Hori da. Gure paretik pasatu da orantxe Aitona Julian 3, hementxe bueltak ematen ari den itsasontzia, bestelako itsasontziak ere ikusten ari gara gerturatzen. Lehorretik asko direlako ikusten ari direnak, uretatik ere bai. Orain horri buruz arituko gara, baina gorka beste norbaitekin zaude, zein da oraingoa? Hori da, Sabin, eta nik uste azkenetakoak izango direla, itxason ez ditugu baltsak ikusten, baina hemen bai ikuste ditugula, eta gainera ikuste dugu kuadrilla veterano bat, ondo deskansatzen haien bat. Zer moduz hemen? Oso ondo.
Orain ondo deskansatuta edo? Bai, orain primeran. Zer moduzkoa izan da flotadora hauetan ona heltzea? Gaizki, oso gaizki, vale. Ha sido todo un fracaso, la hostia. Frakasoa izan da. Behin erorita, ezin izan dula berriz egigo. Orduan logistika aldetikan, hobe beste hoi, eserleku modukue, hor badaola garagardua eramateko tokile eta momentun bat hola aborda ja sufritu deu, saiatu die hontan harrapatzen da. Bueno, ondo pasadela. Ondo hornituta behintzat ez da. Bai, hornituta lehenot, eta oain ondoren. Oraingo plana zein da, ba? Kontzertu daude portuan, zein da zuen plana? Ba, txaranga eta pixkat edan. Aizu, ikusi dugu ere, veteranoetakoak bazaetera, ez dakit veteranoa, baina bai veteranoetakoak. Horbe, jakingo. A ber, zure gana joko dugu hemen, nola da zuen izena ba? Ez gugea veteranoa, gure baltsa 8garrena da, eta veteranoa gea, 50 urtetik gorakoa gea denak, eta urteak dara mazki guateatzen. Zenbat urte ba, abordatzen honetan? Ba, 17 bat urte edo gehiago. Eta gaurkoa berezia izan da, zer izan du berezi gaurko? Ba, oso ezberdina izan dela, lehenengo aldia zen baltsaren erdiantzako, eta gero infrastruktura ez dugu ondo antolatu. Eta bazkaria oso ondo antolatu dugun arren, gerokoa oso azkari iritsi gea, berandu, eta bueno, aurre ikuspenak ez dira bete. Aizu, arkatu esatea, baina veteranoak izateko gauzak nahiko txapuzero. Nahiko txapuzero zergatik, ebaluazio hori zerri egozten diozu. Mira, baltsan dora aldu die. Baltsako sorik iritsi dira eta gu ere. Kuestilloa izan da, sokakin gaizki lotu gerela eta orduan ezin genuen ondo egin aurrera. Hori izan da gure arazorik larriena. Bestela oso? Bestela ondo, ez? Ondo, nahiko ondo nekatuta gaude, egia esateko. Gintonikak alde indigu ere bai, bi gintoniken eramazkin, da itxasuak eraman ditu. Lapatza mama orduan ez, eta ondo. Urtetik urtera, gauzako betzen edo kertzen ez, baina enbarkazioak urren urtera bertziklatuko ditugu. Eta bueno. Ba, ea urren urtean ere hori da. Ea urren urtean ere elkarrik uste dugun. Bai, seguro ni baietz. Eta jarraitze dugun. Oso ondo, eskerrik asko, honekin bukatzeu gorko, momentuko konexioa, gero ere izango gara akaso berriz, Xabi, baina, hementxe veteranoekin bukatzea ditu gaurko baltsak behintzat. Oso ondo Gorka, eskerrik asko, Maialen Zepolita, horrela, veteranoak ere ikustea, esan du, 17. urtea ote den, eta ze animatuak eta ze giro honean, edari magikoa hartuta, esan du, bai. batzutan indarra hartzeko behar da zerbait. Bai, ez gaina, polita da denetarik biziko zutelako urte hauek guztietan. Nik goratzen dut hasieran olioa ez ozpina, arrautzak eta beste botatzen zirela, gero ja pixka segurtasunaren alde arau batzuk jarri ziren, eta nik uste dut horrelako veteranoek bilakaera guztia bizituko zutela, duela urte batzutako garaiak, gaurkoak, eta hori oso polita da, bai. Dudarik gabe, esan dugu 2003an abiatu zela abentura hau, 50 parte hartzaile izan ziren, ordutik urtetik urtera bikoizten joan zen, eta hor egon zen momentu garrantzitsu bat 2012an 10. urte urren horrekin, Fermin Muguruza izan zen hementxe, kontzertu eskaintzen badiatik, uretatik. Bai, uretatik lehen egon geha oroitzen, bai. Haze momentu haura, haze urtea, orduan, ia 4.000 pertsona gerturatu omen zen. Bai. Gaina gaur, irratian egon naizen ez, teknikariekin gaur asko ikasi dut. Kontatu. Eta esplikatzen aritu dira nola kontzertu hori gauzatzeko kableak sartu zituzten urrazpitik eta horrelako bitxikeri asko, bai. Maialen, eskerrik asko. Orain, Laister zurekin joango naiz flamenka aldera, baina Gorka agurtu behar dut. Gure lankidea zen lan zoragarria egin duzun, Gorka Granado, horra altzaude oraindik. Hemen gaude, Xabin, eskerrik asko zuriek, eskerrik asko ikusentzule guztiei, plazerra izan da benetan, gaurko kontakizuna, bai Donostiako portutik, bai Kontxako hondartza eder honetatik ere ematea. Lehendabiziko aldea izan da, abordatzean ni behintzat nagoena eta izugarrizko plazerra izan da, zuekin lehendabiziko aldi hau partekatzea. Eskerrik asko eta hurrengo urtean izango gara berriz. Esan dizut, Gorka, gustatuko zitzaizula eta eskerrik asko egindako lan guztiagatik orain atxeden hartzera.
Eta Maialen, gu ere atxeden hartzera esan behar nuen, ez dakit hori den hitza. Bueno, atxeden kakotxartean, bai. Kakotxartean. Bai. Atxeden hartzera goaz kakotxartean. Eskerrik asko, etxetik jarraitzen aritu zareten guzti-guztioi orain irudi onenekin utziko zaituztegu. Eta datorren urtean hementxe izango gara berriz. Bai, toki igualean. Gora Donostia eta gora Donostiako piratak. Eskerrik asko, Maialen. Bai, zuei.